aukera izan dezagun. Hasi aurretik, ohar txiki batzuk eman nahi genizkizueke. Alde batetik, topaketak grabatu egingo dira, eta asmoa da gero eskuragarri jartzea grabaketa horiek YouTubeko kanalaren bidez. Badakizue euskeraz eta gazteleraz entzuteko aukera dagoela, hortarako bi link ezberdin izan dituzue, baino bakoitzean dagoen txatean jarriko dizuegu beste hizkuntzara sartzeko aukera. Pare bat aliz egingo dugu hori goizean zehar, norbaitek sarbidea edo hizkuntza aldatu nahiko balu aukera eduki dezan. Bestalde, txata YouTubeko galderaren bat bazenute hizlarientzat, YouTubeko txata erabili dezakezu hortarako, guk galdera horiek jasoko ditugu eta pasako dizkiegu hizlariei. Asmoa da, hizlari bakoitzak 21 minutuko interbentzio egingo du eta bukatzen duenean planteatuko dizkiegu atera diren galderak. Denborarik emango ez balu, galdera danak planteatzeko, bukaeran aurre ikusita dagoen galderentzako eta eztabaidarako ordu erdi horretan planteatuko genituzke. Esan besterik gabe, 300 bat pertsona apuntatuta zaudetela, gaurko jardunaldi hauetara. Espero dugu interesezkoa izatea, eta, danok seguro gauza asko ikasiko ditugula. Besterik gabe, cedo la palabra a Joseba Zalakain, director del Servicio de Información e Investigación. Eta hitza ematzen diot, Joseba Zalakainik gizarte informazio eta ikerketa zerbitzuaren izenean hitz egingo du, eta berakain zuzen ere hitz egingo digu Europako esparruaz eta ezaugarri nagusi batzuk aipatuko ditu. Osondo, eskerrik asko, Arantxa. Nire parte hartzea edo nire ponentzia pixka bat izan nahi du marko orokor bat zehaztea, nolabait, nolako aldaketak, nolako innovazioak eta beste herrialde batzuetan etxez etxeko laguntza nola zehazten den, nolako sistemak erabiltzen diren, eta batez ere zehaztea nolako aldaketak ematen ari diren, nolako berrikuntzak eta nolako tendentziak ikusten diren. Eta hortik abiatuta, ze puntu ditugun edo ze puntutan pentsatzen dugu gure ikuspegitik egin beharko liraketela hausnarketak gure artean, bai Euskadi mailan, baina baita ere beste lekuetan, nolako hausnarketak edo ze gauzetan zentratu beharko genukeen gure debatea. Aldatzeko. Me paso al castellano, un poco lo que quería o lo que va a consistir esta ponencia introductoria es un poco... Sarrera hitzaldi honetan, deskribatu egingo ditut, zer nolako etxeko laguntza zerbitzu dauden gure inguruko herrialde batzuetan. Arreta jarriko dugu bereziki Frantzian, Alemanian, Erresuma Batuan, Suedian, Holandan. Eta honen helburua da, edo gure ahalegina izan da, identifikatzea zer nolako joera, zer nolako berritasun eta zer nolako jardunbide egoki garatzen ari diren herrialde horietan. Einadi batean, iruditzen zaigulako batzuk identifikatu ditzakegula eta askotan ez dire izango berez jardunbide egokiak, baina bai izan daitezkela aldaketa batzuk arretan bateko orduan zer pentsatua eman dezaketenak. Beraz, aipatuko ditugu, aurkitu ditugun edo identifikatu ditugun joera eta berritasun eta esan bezala jardunbide egoki horiek guretzat baliagarriak izango direlakoan, ikasteko bide emango digutelakoan. Bai guretzat eta bai beste autonomia erkidego batzuentzat. Eta euskaraz ere esan dudan bezala helburua da hausnarketa bat piztea. Zer nolako gaien inguruan pentsatu dezakegun ikusteko. Eta batez ere arreta zerbitzu honetan pentsatuta. Gaur kontatuko dugunaren oinarria dira guk egindako lanak. Batetik, Gasteizko udalarentzat egindako lan bat, berbideratzen saiatzen ari direlako etxeko zerbitzua, eta bestetik ere Bartzelonako aldundirako egindako lan bat. Gu saiatu gara hain zuzen ere honetan oinarritzen aurkezpen honetarako esparru bat emateko eta baita ere esan beharra dago
identifikatutako joera berritasun eta jardunbide egoki horietako asko ere gonbidatuak direla gaur. Horregatik ditu hemen Bartzelonako udaleko, Gasteizko udaleko, Gaztela eta Leongo gobernuko, baita ere Euskal Hirigune Elkargoko eta Matia Institutuko hizlari batzuk hitz egin dezaten nola eraman duten aurrera haien praktika hori. Gainera gure gertuko testuinguruetakoak direlako. Beraz, goazen orain joeretara. Eta lehenengo joera hau iruditzen zait garrantzitsua. Iruditzen zait garrantzitsua dela aukera askea sustatzea. Eta herrialde askotan, gehienetan agian esan genezake, asko azpimarratu da, asko indartu da, tresnen bilaketa bat, zeinaren arabera aukeratu ahal izango den nork emango dion erabiltzaileari bere zerbitzua. Eta hori dela eta zerbitzuaren kalitatea hobea da, eta baita ere aukeratu daitekeenez nork emango duen zerbitzua, horrek normalean asebetetasun handiagoa ekartzen du. Beraz, interes badago, askatasunez aukeratzeko, nork emango dizun zerbitzua, eta esango nuke hor bi arrazoi nagusi dela. Alde batetik pertsonalizazioaren ideia hori, malgutasuna, zurruntasunik ez egotea, gertuko zerbitzuak jaso ahal izatea, eta hor ere ezintasunek eta desgaitasunek eragin handia dute, pertsonek erabaki behar dutelako nork zainduko dituen, baina badago ere bestelako logika bat merkantilagoa dena, eta arrazoia izan ala ez, ulertzen da hornitzaileen arteko lehia kalitate handiagora eramaten gaituela, kostu murrizketa batera, eta herrialde askotan horren ondorioz nagusitu da ideia bat zeinaren arabera zerbitzuetara ez gara sartzen udalen edo erakundeen kontratazioen bitartez, baizik eta prestazioen bitartez. Hau da, prestazio horiek ahalbidetzen dute pertsona hori zerbitzura sartu ahal izatea, eta ez erakundearen bitartez. Eta horren berri emango digu Jean-Jacques Manterolak, Frantzian funtsean horretan oinarritzen baita, Alemanian ere, egoitzetara sartzeko, eta etxeko harretarako prestazioak bideratzen dituzte, eta adibidez Herberetan, Erresuma Batuan ere logika hori erabiltzen dute prestazioena. Gipuzkoan ere laguntza pertsonalerako prestazioak hain zuzen ere eredu hori garatzen du, ez da, kontratatutako zaintzaile hori ordaindu ahal izateko. Eta baita ere zerbitzuaren araberako prestazioa, etxeko harretarako, ez agian hain ezaguna Euskadin, baina erkidego batzuetan gero eta zama handiagoa du. Gero eta gehiago erabiltzen dute. Eta baita ere, herrialde nordikoetan, prestazio ekonomikoak ez dira hain maiz erabiltzen, baina haientzat bai da garrantzitsua ere askatasunez aukeratu ahal izatea Suedian, Danimarkan, adibidez, bilatzen dute aukera bat baino gehiago eskaini ahal izatea erakundeei dagokienez. Horrela erabiltzaileek aukeratu ahal izango dute ez prestazio bat eta horren arabera zer erosiko duten, baizik eta bai dutela erakunde sorta bat eta udalari esan diezaiokete, nik nahiko nuke zerbitzua udalaren enpresa honek ematea eta ez besteak. Akreditazioen bitartez funtzionatzen dute enpresa horiek eta nolabait erakundearen babes hori dute nolabait. Noski, denak ditu bere arriskoak eta bere abantailak. Eta guztia da eztabaidagarria, iruditzen zait prestazioen alderdia ere badela bere alde onak eta txarra dituen zerbait eta eztabaidagarria dela ere, era berean. Bigarren joera da, gero eta gehiago ikusten ditugula hornitzaile pribatuak, baita ere erakunde publikoen etxeko arreta zerbitzuen hornidura horretan.
Gero eta gehiago parte hartzen dute erakunde pribatuek. Eta ez da era berean gertatzen herrialde guztietan. Alemanian iaia maila berean parte hartzen dute irabazi asmoa dutenak eta irabazi asmorik ez dutenak. Eta parte hartzen dute soilik egoitzetan, baita ere parte hartzen dute adibidez etxeko arretan. Erresuma Batuan, Eskoziaren kasuan, emandako arreta orduen 42% publikoak dira eta 45% pribatuak. Eta osartzen dira irabazi asmorik badutenak eta ez dutenak. Agian gero, Jean-Jacques azalduko digu pixka bat gehiago nolakoa den bere eredu hori Frantzian. Beraz, badago merkatuaren lehiaren alderdi hori eta horri dagokionez, erakunde publikoak ere lehian ibiltzen dira kasu batzuetan. Frantzian, Suedian, Danimarkan, izan ere pertsonek aukeratu gaitezakete zerbitzu publikoaren edo pribatuaren artean beti plazak libre baldin badaude noski. Beraz, erakunde publikoek ere horre lehian dihar dute. Pertsonak aukeratu dezakelako, zentro pribatua edo publikoa. Explicamos muy rápidamente las distintas... Hemen oso azkar ari gara aukera guztiak azaltzen, baina egon dira autonomia erkidego batzuk, herrialde batzuk, apustu bat egin dutenak partaietza publikoko erakundeak sortzeko. Jabetza publikokoak, hainbat formularekin, etxeko arreta hori eskaintzeko. Katalunian adibidez, egon dira era horretako esperientzia batzuk, Nafarroan ere bere formulak dituzte, eta badago ere interes handia piztu duen beste hildo bat, eta da kontrataziorako formula alternatiboak bilatzea. Izan daiteke klausula sozialen bitartez, izan daiteke itun sozialen bitartez, emaitzen araberako ordainketen bitartez, zeinetan udalek ez dituzte soilik arreta orduak ordaintzen, baita ere ordaintzen dute helburuak erdietsi direlako. Eta kontratatzeko modua, etxeko laguntza zerbitzu honetan, bada nolabait administraziotik zaindu nahi den zerbait. Hau da, ez da eskaintzen inolako kontrolik gabeko hornitzaile sorta bat, administrazioak hor parte hartzen du eta batzuei ematen die akreditazio hori. Hori ikusten ari gara hainbat herrialdetan. Hirugarren joera bat da, gero eta gehiago jartzen dela arreta behar handiagoak dituzten pertsonetan eta baita ere zaintza pertsonaletan. Estaldura tasa handia zuten herrialdetan tasa horiek murriztu egin dira eta gero eta gehiago jarri da arreta behar konplexuagoak dituzten pertsonengan. Hau da, joan dira pixka bat errelebatzen prebentziozko izaera zuten zerbitzu horiek, mendetasun handiena duten pertsonei zaintza horiek emateko eta baita ere zaintza pertsonal hori eskaintzeko. Beraz, horren ondorioz askotan ez dago katalogo publikoan etxeko zerbitzu hori. Edo gerta daitekena ere da bestelako finantzaketa iturri bat erabiltzea. Gero eta gehiago ikusten ari gara herrialde askotan etxeko arreta jartzen dela zaintza pertsonalaren barruan eta logika dela gizarte laguntzarena eta zentzu horretan badela selektiboagoa, adibidez aukeratzen dira hainbeste baliabide zituzten pertsonak. Badago ere beste elementu garrantzitsu bat eta da gero eta tresna sofistikatuagoak garatzen ari direla erabiltzaileen estratifikazio bat egiteko, horien beharrak ebaluatzeko eta jarraipen bat egin ahal izateko. Berariaz diseinatutako tresnak erabiliz. Eta badira ingurune komunitariorako diseinatutakoak. Egoitzetan badituzte tresnak eta maiz erabiltzen dira, horiek nahiko orokortuta daude, baina gero eta gehiago ari dira garatzen bestelako eskala homogeneo batzuk,
beharradinako kontrastea eta validazioa dutenak, hain zuzen ere etxean eta ingurune komunitarioetan erabili izateko. Horri esker, hobeto egiten da erabiltzaileen estratifikazioa, hobeto ebaluatzen dira beharrak eta baita ere pertsonen egoerak. Eta baita ere noski esku hartzen eragina. Eta horrekin batera, esan daiteke ere, kasu askotan, jomuga preventiboago horiek bestelako zerbitzu merkeago batzuei esleitzen zaizkiela. Adibidez, urtean behin etxeetara egiten diren bisita horietan, derrigorrezkoa baitira zenbait herrialdeetan. Eta pixka bat aldatu egiten da, etxeko laguntza zerbitzu hori ulertzeko modua. Eta bestelako programak bideratzen dira lehen zerbitzu honen baitan eskaintzen ziren tresna batzuk eskaintzeko. Laugarren joera bada autokudeaketarena eta lurraldearen arabera antolatzearena. Askotan hitz egiten da desprofesionalizazioat edo ingelesezko hitza baliatuz tailorizazio esaten den hori, hau da neurrera egite hori. Eta horren arabera esan daiteke lantegi handi bat bezala kudeatzen dela etxeko laguntza zerbitzua. Eta hori ez da soilik Espainian eta Italian gertatzen, Alemanian ere gertatu izan da. Etxeko zerbitzu horietan egiazko etxeko laguntza zerbitzu hori eman dutela langile batzuk ez dutenak beharrezkoa den prestakuntza, beharrezkoa den gaikuntza, eta beraz, nabarmen ikus daitezke desprofesionalizazio joera horiek. Horren aurrean, azken urteotan, eredu batzuk sortu dira, eta eredu horietan saiatu dira gertukoagoa den zerbitzu bat eskaintzen, zerbitzu komunitarioago bat, eta saiatu dira ere profesionalen autokudeaketa hori sustatzen. Denok entzun dugu, bultzork ereduaren berri, herberetan erabiltzen dena, edo baita ere Bartzelonako superirla sozial horiek denok entzun dugu, horiek egiten ari direla, badakigu ere, resuma batuan badaudela ongizate taldeak, edo mikroenpresa komunitarioak, Radical Home Care izenekoak, eta azken batean hau bilatzen dutena da arreta pertsonalizatuago bat eskaini ahal izatea, talde txikiagoetan, gertutasun handiagoarekin, lurraldarekiko atxikimendu handiago batekin, batez ere leku txikietan, eta baita ere bilatuz alduntze bat profesionaletan, eta baita ere azpimarratuz arreta jasotzen duten pertsonen indargunea. Askotan ingurune txikiago hauetan lan egiten dutenek, profesional gutxiagorekin, baina gaikuntza handiago batekin gertatzen dena da, erantzun maila asko hobetzen dela. Eta hain zuzen ere Martak honen berri emango digu, azalduko digu nola egin duten Bartzelonan. Beraz, hori beste joera bat genuen. Bosgarrena, osagarritasuna eta dibertsifikazioa. Ikusten ari gara, badaukagula batetik katalogo txiki, ongi ezarritako zurrun eta itxi bat, adibidez, gaur egun mendetasun legearen barruan eskaintzen zaiguna, eta horren aurrean, herrialde batzuek nolabaiteko zerbitzu sortak eskaintzen dituzte etxeko laguntza zerbitzurako. Elkarren artean osagarritasun handia dutenak eta horrela trantsizioak arinago gertatu daitezke. Malgutasun handiagoa eskaintzen dute. Adibidez, Alemaniako mendekotasun zerbitzuan, era askotako zerbitzuak kombinatu daitezke. Adibidez, egunaren erdian eguneko zentroara jotzea eta beste erdian etxeko laguntza zerbitzua baliatzea. Azken batean, dibertsifikazioa erraztu egiten da, sorta zabalagoak eskaintzen dira, osagarriak dira, eta uste dut horiek ez direla beharradina aprobetxatzen gurean. Adibidez, ikusten ari gara ere zerbitzu osagarriak garatzen direla, adibidez, etxera eramateko otorduak,
adibide argi bada udal batzuetan eta herrialde batzuetan horretarako programa oso interesgarriak egin dituzte, otorduekin lotuta, edo baita ere badago urruneko asistentzia, baita ere eguneko arreta, badaude zaintzaileek atxeden hartzeko zerbitzuak, eta azken batean zerbitzu osagarri hauek nire ustez joera interesgarri bat erakusten digute. Gurean ez da beharra dina garatu, baina oso interesgarriak dira hain zuzen ere etxeko laguntza zerbitzua osatzeko. Baditugu ere, dibertsifikazioa erakusten duten joera, badaude adibidez gaueko etxeko laguntza zerbitzuak, badaude ere larrialdietakoak, edo ultraintentsiboak, eta hori izan daiteke pixka bat barneko langilea dituen etxeko zerbitzuaren baliokidea. Azken batean, badaudelako pertsonak, mendetasun egoera oso konplexua dituztenak, eta 24 orduz arreta behar dutenak. Eta herrialde batzuetan, hain zuzen ere, horretarako zerbitzuak diseinatu dituzte. Eta iruditzen zait, honek balio erantsi bat ematen diola etxeko laguntza zerbitzu honi, eta laguntzen duela ere oinarrizko laguntza hori eskaintzen. Eta hor, badago ere beste jardunbide egoki bat azpimarratu nahiko nukeena, eta da etxean egiten den errehabilitazioa. Batzuetan, ospitaleko alta jasotzen duten erabiltzaileek behar izaten dituzte rehabilitazio programa oso intentsiboak, fisioterapiarekin, birgaikuntza terapiekin, eta kasu horietan, pertsonen autonomia sustatzeko, autonomia berreskuratzen laguntzeko egiten dituzte etxean bertan, adibidez Danimarkan. Eta han oso handia da. Etxeko laguntza zerbitzuak modu horretan eskaintzen duen zerbitzua erabiltzaile askori laguntzen die. Eta baita ere, etxerako bisita horiek batzuetan badira osasungintzarekin lotuagoak, beste batzuetan adibidez gizarte langintzarekin lotuagoak, eta ikusten ari garena jardunbide egoki gisa da nola bisita horiek sistematikoki egiten dituzten adinekoekin, eta horrela sistematikoki egiten dute jarraipen bat, valorazio bat, eta hori bai dela benetan jardunbide egokia prebentzioaren ikuspegitik. Eta 6. joerarekin, amaituko dut joerekin, oso interesgarria iruditzen zaigu ere arreta integratuaren eta kasuen kudeaketaren joera hau. Hainbat herrialdetan, eta horren adibideak ere baditugu adibidez Gaztela eta Leonen edo Gipuzkoan, ikusi dugu nola hainbat lekutan programak martxan jarri diren etxeko zerbitzuak integratzeko. Baliabideen koordinazio hobe bat lortuz eta komunitatean bizi diren eta mendekotasuna duten pertsonen zerbitzu horiek era hobean koordinatu ahal izateko. Eta zer formula erabiltzen diren? Batzuetan prestazioak aisialdira, fisioterapiara, zaintzara, era askotako zerbitzuetara iritsi ahal izateko. Prestazioi esker aniztasun bat finantzatu daiteke, zerbitzuen aniztasun bat. Baina noski, finantzaketaz gain beharrezkoa da ere kasuen kudeaketa intentsibo bat egin ahal izatea. Eta hor, adibidez, posible izango litzateke profesional espezializatu batek zerbitzu sorta nahiko zabal eta dibertsifikatu bat kudeatzea. Ez gaude ditut agian horretara, ez da? Normalean adibidez udal zerbitzuetan modu espezializatuago batean jokatzen dugu. Honek eskatuko luke baita ere baliabide komunitarioen sorta zabalago bat edukitzea. Eta noski, gizarte zerbitzuak, osasungintzako zerbitzuak datozkigu burura, honi buruz egiten dugunean, baina bestelako zerbitzuek ere koordinazio eta komunikazio eginkorrak egin daitezke, benetan arreta integratu bat eskaini ahal izateko eta kasuen kudeaketa aberatsago eta malguago hori egin ahal izateko. Horrela azken batean arreta sorta horien pertsonalizatuagoak izatea lortuko genuke eta baditugu
esperientzia asko, erakusten digutak badituela eragin oso positiboak, horrela lan egiteak, horrelako programak onuragarriak dira. Azken joera, orain bai, 7. Eta azpimarratu nahiko nuke, azken urteotan landu ditugun programa batzuetan oso modu zehatzean ere egin izan dutela. Y de evaluación. Yo creo que en gran parte, antes hablábamos del protagonismo de la provisión de servicios por parte de entidades privadas. Erakunde pribatuen probisioaren beharra aipatu dugu. Orain, ostera, badirudi administrazioa zentzu batzuetan ez dela zuzenean zerbitzuaren arduradun, baizik eta kontratazioaren arduradun da. Eta herrialde askotan, zerbitzuen inspekzioari orain ematen diote garrantzi administrazioera. Askotan, zaintzak, ebaluatzeko agentziak sortu dituzte, adibidez, Ingalaterran, Eskozian, hori da, administrazio horien adibidea, hori da. Eta hor eredu interesgarriak daude. Izan ere, agentzia horiei akreditazio funtzioa ematen zaie, ikuskatzeko eta ebaluatzeko eginkizuna ematen zaie, bai? Zerbitzu sozialen inguruan. Agentzia horiek egoitzetako arretara bideratuta daude. Hor, osasungintzan eta gizarte zerbitzuetan badituzte eskumenak, bestetan agentziak bakarrik zerbitzu sozialetaz arduratzen dira, baina geroz eta gehiago, eta gainera kontuan hartuta hor begirada jartzen dutela nagusiki egoitzetan, geroz eta gehiago hala ere badaude agentziak kalitate estandarrak bultzatzen dituztenak eta ebaluaketak egiten dituztenak eta jardunbide egokien manualak eta eskuliburuak argitaratzen eta horren bestez da gehiago bideratuta daude komunitate arretara eta arreta integral batera buruan. Beraz, gero entzungo dugu honi buruz gehiago, baina dena den etxeko laguntzuen eredu hori gaur egun oraindik ez dago erabat garatua, eta hor ebaluazioa, hau da, etxeko laguntzaren eragina, nola ebaluatu jakiteko hor garapen gehiago behar dugu. Eta hor informazio gehiago behar dugu udalen aldetik, adibidez, jakin behar dugu zenbat ordu ematen diren, zer nolako zerbitzuak eskaintzen diren, iruditzen zait urruti gaudela, oraindik zerbitzu kalitatea ebaluatzetik, eta bestetik urruti gaude jakitetik zer nola hobetu behar ditugun ematen ditugun zerbitzu horiek. Ebaluazio sistema horien hutsune hori hobetu beharko dugu sistemak hobeto garatu ahal izateko. Gainera, garrantzitsua da esatea, agentzietan, etxeko kontuetaz eta egoitzetaz arduratzen diren agentzia horiek ebaluazioaren enfokea aldatzen ari dira. Poliki. Hau da, hor, lehen ex-ante modura egiaztatu egiten zuten legezko alderdi guztiak, eta orain gehiago, askoz ere gehiago ebaluatzen dute inpaktu osoa, hau da, bizi kalitatearen ikuspegitik. Bai egoitzetako, bai etxeko laguntzetan. Hau da, zer nolako zerbitzuak arreta jasotzen diren, hori oro har ebaluatzen da, eta ikusten da inpaktu edo eragin positiboa duten ala ez, pertsonen bizi kalitatean. Horren bestez, hor aurrerapen interesgarri gertatu da adibidez Alemanian, eta hor badaude kalitate ereduak, FQM deritzenak, bereziki diseinatu direnak, hain zuzen ere, etxeetan horrelako irizpideak sartzeko. Eta hori, ebaluazioaren eta ikuskapenaren ereduetan badaude aurrerapen interesgarriak eta guretzat ere ikasgai garrantzitsuak izan daitezkenak. Tira, joera nagusiak, zer nolako joerak ikusi ditugu? Badira behar bada beste batzuk ere, horretaz hitz egin genezake, beste batzuetaz, baina nagusiki hauek iruditzen zaizkigu garrantzitsuenak, ez dugu astirik denetaz hitz egiteko, beraz, hauek aipatu nahi ditut. Aldaketa batzuk gertatzen ari dira, etxeko laguntzen eremuan. Egia da, hor, analisia egin behar dela ikusteko zerbitzu horiek Europan nola antolatzen diren, eta ondorioz, hor, elementu batzuk aztertzera eramaten gaitu horrek. Hau da, gure papera ez da gomendioak ateratzea. Baina guk
lurralde batzuetan ere, baita Euskadin ere planteatu izan da. Estrategia bat, prestatu beharko genuke etxeko laguntzarako estrategia hori hobetzeko. Eta nik planteatu nahiko nuke zein diren gakoak. Zer nolako elementuak hartu behar ditugun kontuan horretarako. Lehen bizikoa, lurralde arkitektura eta eskumenen arkitektura. Eta zehazki, udalen papera. Hor, bi gauza azpimarratu nahiko nituzke. Etxeko laguntza modelnoak, Europan aztertzen baditugu, bi eredu mota ditugu. Alemaniako edo Frantziako eredua, eta gero Jean-Jacques behar bada zuzenduko nau, baina Alemaniako eta Frantziako ereduan, udalek oso paper txikia jokatzen dute. Paper nagusia hor eskualdeek egiten dute, departamenduek eta gobernu zentralek ere bai. Eta zerbitzuak ematerako orduan, eta etxeko laguntza ematerako orduan, hor udalerrien papera, batxo batean gelditzen da, bigarren mailakoa da. Eta beste eredu batzuetan, adibidez, Britainia handikoa, herrialde nordikoetako eredua, hor udalen papera oso garrantzitsua da. Erresuma batuan, edo Danimarkan edo Suedian, gertatzen dena da, udalerriak askoz handiagoak direla. Erresuma batuan, udalak aipatzen dituen, hemen foru aldundia antzeko tamainoa gutxi gora bera. 2.000, 5.000, 20.000 bizi lagun dituzten erakundeak dira. Eta hor, laguntza eskaini dezakete beren udalerrietan. Euskadin adibidez, autonomia erkidego bakoitzak badu bere eskumen eremua, Kataluniak, Gaztelak, iparraldek badu bere eremua, nor bere berezitasuna ditu, baina lurraldeetako eta eskumenen arkitekturaz gogoeta egitea oso garrantzitsua da zerbitzu horiek nola artikulatu aztertzeko. Bestalde, sarbidea. Nola eskaini laguntza hau? Nola egin sarbide hori? Diru laguntzak emanez, edo beste nola egiten du? Nola egin behar dugu hori? Adibidez, Gipuzkoako kasuak zerbait esan beharko liguke, hau da, familien eskabideak ikusita, eta ikusita zein puntutaraino etxeko laguntza zerbitzu zurrun batek, zer nolako eskaintza egin dezaken, adibidez hori administrazioek egiten dute, ezta? Eta horremestez familiek kontratatzen dituzte batzutan pertsona zaintzaileak. Orduan, hor ikusi behar duguna da zein kasutan eta zer nolako erabiltzaileentzat eta zer nolako egoeretan funtzionatzen duten ongi prestazio ekonomikoek eta ez horren beste administrazioak antolatutako zerbitzuak, bai? Eta behar bada, ikusi beharko genuke gaur egungo modeluari eutsi behar diogun ala ez. Beste eztabaida gai bat. Aukera askearen kontu hori funtzionatzen ote duen, garrantzitsua ote den, zeini laguntzen dion eta zeini ez, eta zein kasutan behar bada pertsona batzuek ez duten aukeratu nahi, eta nahi duten behar bada administrazioak kalitatezko zerbitzu bat eskaintzea. Eta hornitzaileen arteko lehiaren kontu horrek funtzionatzen ote duen ala ez, zein kasutarako eta noiz funtzionatzen duen. Beraz, kontu horietaz pentsatu egin beharko genuke. Laugarren kontu bat, nola eraikitzen da erakunde hornitzaileen eskaintza jakin bat, bai? Hau da, erakunde txikie eta hurbilekoekin, sustraituta dauden erakundeen bitartez, hau da, modu jakin batean lan egiten duten erakundeen bitartez. Hor, administrazioak aukera baldin badute pixkanaka horrelako hornitzaileen egitura bat sortu dezaketen, edo dauden edo orain arte egon diren eskaintzekin konformatu behar duen administrazioak. Eta gero, kontrataziorako irizpideak, hau da, zer nolako irizpideak esarri ditzaketen administrazioek. Kontu garrantzitsua. Beste eztabaida bat, Espainian ez dena egin eta egin beharko genukena da, zein aukera eman behar diegu pertsonei eta familiei kontratatzeko, da, zaintzailea kontratatzeko. Frantziako ereduan adibidez, kasu batzuetan aukera ematen du prestazio bat jasotzeko zaintzaile informala kontratatzeko, baina kasu batzuetan bakarrik, eta Alemanian ere aukera egoten da, PFF hori da adibide bat, prestazio bat da, zaintzaile informala kontratatzeko, baina horren kontra, hor ez da egoten zaintza lan profesionalik. Beraz hor, eztabaida bat dago, eta eztabaidatu egin beharko genuke honen gainean. Eta amaitzen joateko, bestalde, desberdindu behar ditugu laguntza zerbitzuko atentzioak eta zerbitzu personalizatuak. Hor, etxeko laguntza, etxeko zerbitzu beharrak
asetu behar direnean adibidez, erosketak egitea beharrezko izaten da, edo plantxatze zerbitzua izaten da, persona nagusientzat adibidez. Edo, bestalde, egon daitezke adibidez, mendekotasuna duten pertsonentzako zaintza lanak, bai? Beste eztabaidagai bat. Diversifikazioa, hau da, etxeko laguntzaren aniztasuna diversifikazioa eta arreta sorta edo pakete horietan egon behar duen malgutasuna. Gaur egun aipatzen da, neurrira egindako paketeen kontua, hartara oso zerbitzu desberdinak hobetzeko eta eskaini ahal izateko. Eta horrela, lortu dezakegu zerbitzuen konfigurazio horretan laguntza askoz malguagoak eskaini ahal izatea. Eta aldakorragoak ere diren laguntza moduak eskaini ahal izatea. Eta ez egotea horren lotuta kartera espezifiko batera, zerbitzu kartera espezifiko batera. Beste kontu bat, ez dakit hori hau beste joera gisa edo identifikatu dezakegun, baina tira. Garrantzitsua da kualifikazioa, ahalduntzea eta profil profesional berriak zehaztea. Geroz eta gehiago kontratazio pleguetan, etxeko laguntza etxeetan, adibidez hiri eta herri askotan, hor askotan profil berriak agertzen hasi dira eta dagoeneko existitzen diren profesional profilentzako eginkizun berriak esleitzen hasi dira. Horretaz ezin izan dugu asko hausnartu, baina iruditzen zait funtzioen edukia eta profesional horien edukia eta funtzioa ongi zehaztea garrantzitsua dela. Hori lotuta dago lan baldintzekin eta kostuekin. Zenbat balio du etxeko laguntza zerbitzuko ordu batek? Zein da bere kostua, nola finantzatzen da, adibidez Alemanian, ez gara, xeretasun horietan sartuko, baina Alemanian adibidez, kotizazio espezifiko baten eta aseguru baten bitartez finantzatzen da. Frantzian ere badago horrelako zerbait. Nola lortu dezakegu finantzaketa nahikoa egotea eta kostu horiek zentzua izatea eta aukera ematea kobertura jakin batzuetarako, intentsitate jakin batzuetarako eta aldi berean lan baldintza egoki batzuk egotea. Beraz, laguntza zerbitzu hau kopago baten bitartez finantzatzea ere aztertu beharko genuke. Izan ere adibidez, Eskozian zaintza pertsonalak doakoak badaude, zaintza pertsonalak doakoak dira ez dira ordaintzen, mendekotasuna baldin badago, eta etxeko laguntza eta egoitzako zerbitzua bakarrik ordaintzen dira, eta hor etxeko arretaren zerbitzua eta mantentze eta ostatu zerbitzua nolabait ere ordaintzen dira, eta iruditzen zait hor etxeko laguntza zerbitzurako kopago bat edo aztertu beharko litzateke. Hor ikusi beharko litzateke erabiltzaileen diru sarrerak, ondasunak edo patrimonioa aztertu beharko litzateke ikusteko kopago bat ezarri daiteken ala ez. Eta amaitzeko, teknologia berrien eta digitalizazioaren eragina aztertu behar dugu, etxeko laguntza hau ezartzerako orduan duten eragina, ikusi beharko genuke digitalizazio prozesu hori benetan nola gertatzen ari den, berrikuntza zehatzik sartzen ari ote garen, egia da, Euskadin SSI zerbitzua asko ari dela lantzen laguntza zerbitzua kudeatzeko modu berriak aurkitzeko eta teknologia berrien bidez gauzak hobeto egiteko. Iruditzen zait funtsezkoa dela oro har zerbitzuak hobetzeko, behar bada udalen esku ez dagoela horren beste, baina beste erakunde batzuen eskutan bai, eta da aztertzea etxeko laguntza hau nola kudeatzen den etxeetan eta zer nolako lan baldintzak eskaintzen diren zerbitzu hauetan. Nola garatu modu berriak, tresna berriak gauzak ebaluatzeko eta gauzak zerbitzuak ikuskatzeko. Hauek dira guk hauteman ditugun joerak, gaur egun, behar bada edo seguru asko gehiago ere izango dira, guri deigarriak egin zaizkigun horiek aztertu ditugu nagusiki, baina uste dugu horiek direla gaur egungo joera nagusiak, oro har. Horiek kontuan hartu behar ditugula. Iruditzen zait gainera denak direla beharrezkoak, gure azterketa honetan, behar bada beste kontu batzuk ere egon daitezke identifikatu ez ditugunak, baina tira, berrikuspen txiki honi esker, iruditzen zait testuingurua ongi ezarri dezakegula, jakiteko hemendik aurrera zer nolako esperientziak entzungo ditugun, eta Iparraldeko, Matiako, Bartzelonako eta Gaztela Leongo esperientziak entzutean testuinguru hori kontuan hartu behar izango dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Joseba, zuretzako galdera pare bat, alde batetik. Txostenak, ikerketak egin dira, Gasteizko udalean eta Bartzelonakoan ere bai. Galdetzen digute, ote dakizun noiz egongo diren eskuragarri eta noiz ezagutu
izango ditugun. Bai, seguru asko Bartzelonakoa behintzat argitaratuko da laster. Eta egia da hor badaudela analisi batzuk zehatzak direnak, eta esperientzia batzuk jaso dituzte, eta horietako batzuk behintzat laster argitaratuko dituzte. Bigarren kontua, hau ohorezko matrikula lortzeko galdera bat da. Kontu bat aipatu duzu ikuskatze eta ebaluatze sistemak sortzeari dagokionez. Hor, jakin izango genuke, hau da, evidentzia hitz egin izango genuke, hori behar bada zaila izango litzateke, baina somatzen alduzue zer nolako kudeak eta formula beharko ditugun, adibidez, hornitzaile pribatuen edo aukera askearen kontu horiekin lotuta, ez? Zer nolako sistemak ematen du emaitzarik onena kalitatearen, arretaren kalitateari dagokionez bereziki. Tira, egia da, ebaluazio asko egin dela, adibidez, prestazio ekonomikoek zer nolako papera betetzen dute, eta hornitzaile pribatuek zer nolako papera betetzen dute jakiteko. Gai hau interesatzen zaionarentzako badaude argitarpen asko. Hor, deigarria da, Erresuma Batuan asko publikatu dela, eta herrialde nordikoetan ere bai. Eta nik askoz ere ebaluazio gutxiago aurkitu ditut, adibidez, Alemanian edo Frantzian. Alemanian eta Frantzian, bi herrialde horietan, eredua da prestazio ekonomikoen bitartez funtzionazioa nagusiki. Eta hor ez dut ebaluazio eta kontestazio askorik aurkitu. Egia da, dena den, hor horrelako aldaketak analizatzen ditugunean, hau da, prestazioen bitartez funtzionatzen duenen jendeak eta hornitzaile pribatuen bitartez horra adibidez, Erresuma Batuan horrek kontestazio handia izan du. Batez ere, ikerkuntza akademikoaren aldetik esango nuke. Eta Suedian, Danimarkan eta bar, hor iruditzen zait, gainera badago ikertzaile britainiar bat, Vanessa Davy du izena, eta oso ongi aztertu ditu kontu hauek denak. Eta planteatzen duena da, zuzen ere, kasu askotan, gakoa da zuzen ere haren arabera zein eta nola. Hau da, zer nolako pertsonei eskaintzen zaien horrelako aurrekontu individualak, adibidez, ideia hori, ez? Diru bat eskaintzen zaizu eta zuk erosi zerbitzua merkatuan, horrek ez du modu berean funtzionatzen denontzat, hau da, ezintasuna dituzten pertsona daude, pertsona nagusiak, laguntza duten pertsona, laguntzari gabeak, sare baten daudenak, sarerik gabeak, beraz hor, prestazioak denontzat eta zerbitzu publikoa denontzat bai, baina ikusi behar duguna da, pertsona mota bakoitzarentzat zer den egokia. Batez ere bere negoziatzeko gaitasuna kontuan hartuta, eta bere laguntza sareak duen gaitasuna kontuan hartuta, hau dibidez. Hau da, zer gaitasun duten diru bat jaso eta merkatuan ongi moldatzeko. Pertsona batzuek badute horretarako gaitasuna, baina beste batzuek oso gutxi. Eta horrekin lotuta gainera laguntza zerbitzuak, bai? Zer eskaintzen zaien pertsona horiei? Hor, ezintasunaren eta ezintasun fisikoa duten pertsonek beti eskatu izan dute zerbitzu zuzenak ez ematea haiei, baizik eta prestazio ekonomikoak ematea. Eta bizitza independentea horixe dela. Prestazio ekonomikoa jaso eta beraiek erabili eta moldatu alizatea hori. Eta gainera, bulegoak ere sortu dituzte bizitza independentea bultzatzeko eta hor laguntza aholkularitza eskaintzen zaie. Hau da, zer aukeratu, zer kontratatu, zer ebaluatu eta nola, hau da, era guztietako aspektuetan aholkularitza jasotzen dute. Tira, hor, ikusten badugu, zer egitura behar dugun, aukera askeko egitura horrek ongi funtziona dezan, hori da aztertu behar duguna. Adibidez, herrialde nordikoetan, batzuetan, zer egiten dute, laburtzeko. Esaten digutena da, eragin positiborik ez du dela izan guztionek langileen lan baldintzetan. Hori adierazten dute. Noski, adibidez Danimarkan, langileen lan baldintzak, noski, erakunde pribatuak sartzen baldin badira tartean, jende horren lan baldintzetan horrek eragina dauka noski. Baina ez dut ikerketarik aurkitu, esaten dutenik arretaren kalitatea gutxitu dela. Herrialde nordikoetan, hain zuzen ere, lehia gehiago sartu da, hornitzaileen artean, eta ez dirudi kalitatea jaitsi denik. Ikerketa asko daude, eta denak ez doaz norabide berean. Beraz, hor,
nik Banesak aipatzen zuen hori, aipatuko nuke. Jendeak laguntza nahikoa jasotzen duenean, eta aukera askea duenean, eta zuk zeuk erabaki dezakezunean zer nolako zaintza sorta nahi duzun, horrek abantailak ditu gaur egungo ereduen zurruntasunaren aurrean. Tira, beste galdera bat egiten digute. Aipatu ahal izango zenituzke jardunbide egokiak, hau da, zerbitzu sozialak eta osasun zerbitzuak etxean integratzeari dagokionez? Orduari begiratu behar diogu, Ez dakit hau den unea erantzuteko, edo bestela bukaera erakutsiko dugu. Bai, hau hemen utziko dut Jean-Jacques ere ezagutzen ditu zerbitzuak, horrelako zerbitzuak, Frantzian dituztenak eta iparraldean, eta Martak ere noski Kataluniako kasua ongi ezagutzen du, eta Kataluniako erkidegoan hain zuzen ere integrazio soziosanitario hori oso aurreratua dute, beraz, segura asko Gaztela, Leon eta Euskadin baino gehiago, berbada oker nabil, baina iruditzen zait, gero hitz egingo duten hizlariek horrei buruz beste zerbait esan ahal izango digutela, beren hitzaldietan, integrazio horri buruz. Beraz, aurrera. Tira, bai, jendea aipatzen ari da, oso hitzaldi interesgarria iruditu zaiola. Tira. Elkargotik, esplikatuko digu nola funtzionatzen duen etxez-etxeko arreta zerbitzuak Frantziako estatuan, eta iparraldeko ikuspuntutik zeintzuk izan daitezkeen eredu honi ikusten zaizkion puntu ahulenak eta sendoenak. Egunon, Jean-Jacques, eta ongi etorri. Egunon denoi, buenos días a todos. Voy a tratar de compartir mi pantalla. Egunon denoi, pantalla partekatuko dut orain denokin. Si me pueden decir si... Esaidazue, ikusten alda. Sí, lo que he previsto hacer en mi ponencia es empezar... Itzaldi honetan zer egin nahiko nuke? Hasteko. Esparru orokorraz hitz egin nahiko nuke, hau da, lege esparru orokorraz, eta zifra batzuk eskaini nahi ditut, jakiteko mendekotasunaren alorra nola dagoen Frantzian, eta gero Euskal Herriari buruz arituko naiz. Bestalde, amaieran, azaldu nahiko nuke gure sistemak nola funtzionatzen duen hemen. Eta lehen aipatu berri duzuen galdera hori erantzunez, hor hainbat eredu aurkeztuko dizkizuet integrazio eredu horren inguruan dauden aukerak, existitzen direnak. Eta gero, zer nolako zailtasunak ditugun, esango dizuet, eta zer nolako erronka ditugun aurrez aurre. Hasteko, Frantzian, arazo publiko bat dugu, oroar, zahartze prozesuarekin, gizartearen zahartzearekin, eta hori estatu mailan tratatzen ari da Frantzia, baina lege bat behar dugu, aurreratua, eta puntu hori planteatu da azken urteotan, gaur egungo gobernuak Macronen presidentetzapean bazuen aurreikusia lege bat aurkeztea zentzu honetan, baina amaieran presidenteak lege hau lotu nahi zuen pentsioen erreformarekin, eta pentsioen erreforma etzen ateran pandemiaren egoeraren eraginez, eta dakizuenez gerora etorriko den legegintzaldirako gelditu da gai hori. Zintzirik gelditu da beraz. Hor, politika publiko indartsu bat dago Frantzian, eta da pertsona nagusien etxeko laguntza eredu hori mantentzea. Egoitzak badaude, baina hor aukera nagusia da gaur egun etxeko laguntza hori indartzea eta eskaintzen jarraitzea. Sailkapen bat egin da, mendekotasunaren alorrean 6 graduko eskala bat ezarri da, eta hor frantsesezko siglak GIR edo GIR siglak erabiltzen ditugu. Lehengotik 6. mailarainoko
dependentzia mailak ezarri dira, 6. maila izango litzateke erabat autonomoa den persona, eta lehenengo mailakoa da erabat mendekoa den, edo erabateko mendekotasuna duen pertsona. Amaitzeko, Frantzian, 60 urte bete dituen pertsona orok, finantza laguntza bat eskatu dezake. GIR bat eta GIR lauaren bitartean sailkatua baldin badago, horrek laguntza jakin bat jasoko du, gero, GIR 5 eta 6 kategorietan sailkatu bada pertsona horietan, hor pentsio kutxak ere sartu daitezke pertsonaren diru-sarreren arabera. Eta, gero zehaztuko ditu gehiago kontu hauek, baina azken batean, autonomiaren esleiper pertsonalizatu edo APA izeneko horrek, gastuaren zati bat ordaintzen du, baina ez osoa. Lege esparruari dagokionez, estatuak hor paper garrantzitsu bat betetzen du, reglamentazioa edo arauzkotzea eta legea ezartzea alde batetik, eta baliabideak eskaintzea. Baina aktore nagusia departamentua da. Departamentua nolabait konparatuko genuke foru aldundiekin. Eta hor badira beste eskumen batzuk eta botere fiskala han txikiagoa dute, baina haiek dute alor sozialeko eskumena. Eta Frantzian, departamentuak dira nagusi ekintza sozialaren alorrean. Zahartzeari eta APA izeneko autonomiaren esleipen personalizatu horri dagokionez, horiek egingo dituzte, APA horrek egingo du etxeko ebaluazioa nolabait esateko. Ebaluazio, departamentuko zerbitzuek erabakiko dute ebaluazio horretatik abiatuta zein laguntza plan behar duen pertsonak. 2 irizpide hartuko dute. GIR horretan dute sailkapena eta beren diru-sarreren maila. Eta hor, nabarmendu behar da noski, Frantzian horrelako laguntza jasotzeko ez dela pertsonaren ondarea kontuan hartzen, baizik eta beren diru-sarrerak. Hori aldaketa garrantzitsua da. APA hori indarrean sartu zenean, autonomiaren esleipen personalizatua indarrean sartu baino lehen beste prestazio bat zegoen. Eta hor bai hartzen zen kontua ondarea. Eta gaur egun ostera ez. APA hau indarrean sartu denez geroztik, hori ez da kontuan hartzen. Departamentuaren beste eginkizun garrantzitsu bat da tarifikazioa ezartzea eta zerbitzu profesionalen baimena edo autorizazioa emateko. Akreditazio modu bat dago eta estatuak hor esleipen edo lizitazio prozesu bat egiten du eta gerora departamentuak aitortu egiten du prestazioa emaile horiei aukera ematen die, hau da, hornitzaile aukera ematen die, rekonozitu edo aitortu egiten ditu, eta hornitzaile horiek izan daitezke publikoak edo irabazi asmodunak. Beraz, departamentuaren eginkizunetako bat hori da. Baimendu egiten du esku hartze bat, eta hor tarifikazioa ere erabakitzen du, ezartzen du. Tarifikazio hori individualizatua da egitura bakoitzean. Hori gero azalduko dut. Frantzian 3 hornitzaile mota daude. Alde batetik zerbitzu publikoa dugu, hain zuzen ere CAS izeneko ekintza sozialerako zentro komunalak ditugu alde batetik. Lehen Josebak aipatzen zigunaren aritik, halaxe da, Frantzian udalak, ez kasu guztietan, baina udaleak hornitzaile izan daitezke, kasu batzuetan. Eta alor ruralean edo nekazaritza alorrean ostera ditugu ekintza sozialerako zentro interkomunalak, CIAS sigla dituztenak. Beraz, horiek izan daitezke zerbitzu hornitzaile. Baina, zerbitzu publikoaren ondoan, badago asoziatiboa den sektore bat oso dinamikoa, eta badituzte eginkizun oso garrantzitsuak. Aspaldiko elkarteak dira, 60-70 hamarkadatiz geroztik Frantzian funtzionatzen dutenak, eta elkarte horiek, asoziazio horiek oso garrantzitsuak dira. Udalek aitortu egin behar dute elkarte horien zerbitzu publikoa. Eta horietan,
udalak alde batera gelditzen dira zerbitzuaren kudeaketa horretatik kanpo nolabait. Eta hirugarren alorra, 2000 urteaz geroztik, 2010-2011 urte geroztik, sektore lukratiboa, merkataritzako sektore lukratiboa ere tartean sartu daiteke. APAk edo autonomiaren esleipen pertsonalizatuak errekonozitu aitortu ditzake 3 laguntza zerbitzu mota hauek. Erabiltzaileak aukeratzen du zein nahi duen, eta hiriguneetan bereziki lehia handia dago, hornitzaileen artean. Zerbitzu publikoak, merkataritza sektorearekin lehiatzen du adibidez, eta tarifa desberdinak aplikatzen dira hainbat irizpideren arabera. En Francia, hace 4 años. Eta orain zifra batzuk aipatu nahiko nituzke, ikusteko zer nolako tamaina duen APAk. 800.000 onuradun zeuden ia 2017an, 60 urtetik gorako biztanleriaren ia 5% jasotzen du etxeko APA, hori badago ere egoitzetarakoa. Eta aipatzekoa da ere, etxeko APA jasotzen duten onuradunen 80% GIR 3 edo 4an daudela. Hau da, GIR 1 edo 2an sailkatuta daudenetako asko egoitzetan daude. Pirinio Atlantikoen departamentuan 15.000 onuradun inguru genituen duela 2 urte, eta horietatik 10.000 dira etxekoa jasotzen dutenak. Eta zerbitzuaren antolaketari dagokionez, zehazki hitz egingo dut Ipar Euskal Herriko eremu geografikoaz. Nire iritziz bereizi detzakegu alde batetik kostaldeko hiri sektore hori Baionatik Hendaiaraino doana, gutxi gora bera, eta bertan badaude hainbat egitura elkar bizitzen ari direna, baditugu alde batetik sektore publikoa eta bestetik lehia ere enpresa pribatuekin udalerrietan, berberetan. Eta baita ere, lehen aipatu dudanaren harira, elkarteekin lotuta, udalek, Donibane Loitzune inguru horretan, hegoaldeetan, nahiago izan dute zuzenean ez hartu bere gain, zerbitzua baizik eta elkarte bati esleitu. Landa eremuetan, barnealdeko herrialde horietan, egitura gutxi dituzte. Eta ziaz edo ekintza sozialerako zentro interkomunalaren bitartez eskaintzen dira. Eta hemen oso argi ikus daiteke interesa dagoela hiri sektorean eta ez direla sartuko enpresa horiek landa eremuetan distantziak handiagoak dira, sarbide zailagokoak eta abar. Eta Euskal Herrian, landa inguruneaz hitz egiten jarraituko dut, ziasak edo ekintza sozialerako zentro interkomunalak 1000 onuradun eskas ditu, ez da 1000ra iristen. Eta 2017 progresioa oso handia izan da, esku hartze orduei dagokienez. 2018ko datuak dira, lehenengoak, 120.000 ordu inguru genituen 3 urte geroago dagoeneko 155.000 ordutan jarri ginen. Eta ordu horietatik 175 aparenak dira. Aipatu nahiko nuke ere nola sailkatzen diren eguneroko bizitzarako laguntza zerbitzuak. 2 kategoria ditugu, alde batetik etxearen mantentze lanak eta bestetik esku hartze tekniko deritzotenak. Adibidez, garbitzen, nork bere burua garbitzeko laguntza, transferentziak, akuilu kognitiboa,
baina ez laguntza teknikoak, adibidez material teknikoa edo urruneko asistentzia. Horretarako bestelako baliabide publikoak baitaude, bestelako iturriak. Eta zerbitzua bi kategoria horietan bereizten denez, bi kualifikazio profesional daude ezarrita. Guk, adibidez, etxeko laguntzaile deritzegun horiek, eta hauek batez ere etxeko lan horiek egiten dituzte, etxea txukun mantentzekoak eta abar. Eta gero, bizitzarako laguntzaileak ditugu. Haiek egiten dituzte eskuhartze tekniko horiek. Eta baditugu bai emakumeak eta bai gizonezkoak sektore hauetan lanean. Eta beraien profila teknikoagoa da, eta baita ere, badaukate prestakuntza bat estatu mailan araututa dagoena, Frantzian. Derrigorrezkoa da kontratua edukitzea, eta garrantzitsua da ere zaintzailea ezin dela izan ezkontidea, zainduaren ezkontidea. Eta departamentuak finantzatu egiten du. Hornitzailearen aldea, ez onuradunarena. Hau garrantzitsua da. Eta horrela da ere teleasistentzia edo urruneko asistentziarekin. Beraz, bi profil eta bi kualifikazio profesional ditugu, eta horregatik ezin dira laguntzaile horiek sartu osasunaren eremu horretan. Xir bat eta bi kasuetan, pertsona zaurgarrienen kasuan, askotan gurutzatuak dira haien eskuhartzak eta erizainenak edo osasungintzaren sektoreko beste langileenak. Eta hor, esan bezala, debekatuta dute osasun eremu horretan sartzea etxeko zerbitzuko langileak. Adibidez, erizainak dira garbitzaren arduradunak, adibidez, baina hor noski badaude ñabardura batzuk sotilak izan daitezkenak eta oso ongi argitu behar direnak. Askotan gurutzatu egiten direlako. Eta aipatu du Josebak pixka bat, baditugu Frantzian etxeko erizaintza zerbitzuak integratuta ditugu, hainbat zerbitzu, eta horien arabera pixka bat gerturatu egiten dira arlo soziala eta osasungintzakoa. Horren adibide da, aipatu berri dudan SIAD edo etxeko erizaintza zerbitzu hori. Batez ere erizainek egiten dute, aseguru sozialak finantzatzen du, mediku preskripzio bidez funtzionatzen du, hau da ez du zerikusirik aparekin, baina interesatzen zaiguna da, zerbitzu horiek askotan bere gain hartzen dituztela koordinazio ardura batzuk. Koordinatu egiten dituzte, adibidez, medikuak, etxeko zerbitzuko langileak, erizainak. Badaukagu ere SPASAD izeneko zerbitzua, etxeko laguntza eta zaintza zerbitzu polibalentea da, 2005an sortu zen, eta 2005an modu integratuago batean lan egiten da. Bi egitura elkartu ziren. Alde batetik osasungintzakoa eta bestetik gizarte langintzakoa. Eta modu integratuari esker, egitura berberean sartzen dira bi sektoretako langileak. Ideia da, sarrera bakar bat ematea onuradunei. Garrantzitsua dena, delako sarrera bakar horren bitartez zerbitzu bakar bat eskaintza eta errazagoa izatea harentzat. Zerbitzu integratu horien beste adibide bat, aipatu nahiko nuke orain, azken batean helburu horrekin lan handia egin baita, osasungintza eta gizarte langintza elkartzeko 2019an, Pirinio Atlantikoetako departamentuan, uztartu egin ziren hainbat egitura, 3 osasun sare eta 5 maila, hain zuzen, PTA deritzon hori osatzeko laguntzarako lurralde plataforma hori eratzeko. Honen bitartez,
herritarrei eta profesionalei ematen zaizkie bai orientazioa eta bai informazioa. Eta lagundu egin nahi da kasu konplexu horiek antolatzen. Adibidez, hainbat profesionalek esku hartu behar dutenean, gaixo edo paziente berberarekin, laguntzeko ere, adibidez, une oso sentsibleetan, ospitalera sartzean edo ospitaletik ateratzean, hor hainbat profesionalek parte har dezakete. Eta beraz horrela lagundu egiten zaie bai egiturari berari eta bai pertsonari berari. Eta orain hitz egin nahiko nuke tarifikazioaz. APAren bitartez, eta orain bai sartzen ari naizela zailtasunetan eta erronketan. Hau da nire hitzaldiaren azkeneko txanpan sartzen ari naiz. Eta esan genezake, APAren bidezko tarifikazioa ez dela behar adinakoa gaur egun. Egituren ikuspegitik, hornitzaileen ikuspegitik, tarifikazioarekin zailtasun handiz estaltzen dira egituren kostuak. Ez dira eskaintzen soldata erakargarriak. Eta hori lotuta dago, aipatuko dudan bigarren zailtasunarekin, eta da lanpostu hauek ez direla erakargarriak. 2021 arte, 22 euro orduko tarifa eskaintzen zen, gutxieneko tarifa gisa, eta hori da estatu frantsesak hartu zuen erabakia, gertatzen dena da departamentua bere baliabide propioa dituela, eta hor badaude ikamikak estatuaren eta departamentuen artean. Ez soilik gure departamentuarekin, baizik eta departamentu guztiekin. Nahi dutelako estatuak baliabide gehiago ematea departamentuei, eta ez daukagu estatu lege bat, eta horrek ere badu bere eragina. 2021ko abenduan, beraz, Frantziar estatuak erabaki zuen gutxienez 22 euroko tarifa hori ezarri behar zela egitura guztientzat, eta guk neurri horren kariaz Pirineo Atlantikoen departamentuan erabaki genuen tarifa hori beste 2 eurotan igotzea. Eta azkenean 24,61 euroko tarifa dugu orduko, jakinda azkenean onuradunari kuota kalkulatzen zaiola 22 euroko tarifa horren arabera. Gainerakoa departamentuak ordaintzen du. Adibidez, xir bat sailkapena duen pertsona batek baliabide gutxi baldin baditu, ordainduko luke 22 euroren 10%. Orduko gutxi gora bera 2 euro ordainduko lituzke. Gainerakoa ordaintzen du garak. Eta beste zailtasun bat, beste erronka bat, aipatu du, ogibidea ez da, erakargarria. Eta ni ziasaren zuzendari naizenean ere, barneko Ipar Euskal Herriko eremuetan, ikusi dugu ez genuela behar adina laguntzaile, eta horren ondorioz, lehentasunezkoak ez ziren esku hartze batzuk atzeratu egin behar izan ditugula. Noski, aurretik genuen, tentsio bat, baina hau areagotu eginda pandemia dela eta batzuetan gertatu da, egon direla, gaixo dauden pertsonekin harremanetan, eta horregatik ezin direla lanera joan, txertoa jaso ez duten langileek, etenaldiak izan dituzte, ere, eta hor badaukagu erronka bat, azken batean ogibidea erakargarriago egiteko. Beste zailtasun bat da, malgutasun hori ona da, berez erabiltzailearentzat, aukeratu ahal izatea, ez da? Hori berarentzat ona da. Baina gertatzen dena da, 3 zerbitzuen artean baldintzen desberdintasun batera egiten duela,
eta atzerapen bat gertatzen ari dela sektore publikoan, elkarteen sektorean, badaukate lan hitzarmen askoz ere hobegoak dira, eta soldatak handiagoak dira horren ondorioz, eta sektore publikoak ikusten du zailtasunak dituela erakargarritasun hori lortzeko. Sarbidea zailagoa da, beraz. Eta badaude ere, beharren ondoriozko zailtasun batzuk. Ikusten ari gara beharrak gero eta handiagoak direla, eta adibidez, Euskal Herriari dagokienez, lurralde erakargarria da gurea, adineko beste bizanle batzuentzat, askotan baditugu bikoteak, ona etortzen direnak, zartzaroan, elkarrekin sartzen dira hemen, haien senidengandik urrun, eta honek eragina du, bai hiri esparruan eta bai landa eremuan. Eta honek behartu egiten gaitu zerbitzuak horren arabera ere garatzera. Pertsona batzuek ere zailtasunak dituzte, haien gaixotasunak direla eta, haien desgaitasunak direla eta, mendetasunak gora egiten duelako. Eta hori dela eta, behartuta gaude bestelako laguntza moduetan pentsatzera. Eta aipatu nahiko nuke labur-labur mugaz gaindiko Poktefa proiektu bat. Agintzari kooperatibarekin aurrera eraman dugun proiektu bat da, Euskal Autonomia Erkidegoko kooperatiba da, eta zaintza sare bat sortzen da proiektu honekin. Voluntario batzuk parte hartzen dute eta bakarrik edo isolatuta bizi diren adinekoei laguntzea bilatzen da. Ingurune mesedegarri bat eskaintzeko haiei eta bestelako zerbitzu batzuk eskaini ahal izateko. Honekin amaitzen dut, eskerrik asko. Muy clarificadora la explicación. Eskerrik asko, Xantxak, oso argia izan da zure aurkezpena. Galdetzen digute, ea, aipatu dituzun tarifa horiek gordinean diren, ez dakit oso ongi zertaz ari diren. Gordinean dira tarifak eta gero mendetasunen arabera 100% ordaintzen dute, handiagoa edo txikiagoa, diru sarreren arabera, edo azaldu dezakezu pixka bat nola funtzionatzen duen horrek. Ez dut oso ongi ulertzen gordinarena. Zeri buruzari da hori, nik ere ez dut ongi ulertu egia esan. Ez dut ongi ulertu. Ezakitagian koordainketa horren berri eman dezakezun. Eta zeren araberakoa den erabiltzaileak ordaintzen duena. Pentsatzen dut horren araberakoa izango dela? Bai, adibide bat emango dizut, iruditzen zaidalako adibidearekin agian hobeto ulertuko dela. Guk, ziasean, urtarriletik aurrera 24,71 tarifa aplikatzen dugu, orduko. Honek esan nahi du, departamentuak tarifa hori ordaintzen duela. Eta onuradun batentzat laguntza plan bat dagoenean demagun 10 ordu erabiltzen dituela astean, beraz laguntza plan bat eratzen da eta biderkatu egiten dira eta guztira 250 piko euro kostatuko zaio zerbitzua astean. Baina demagun onuradunak nik aipatu dudan adibidean baliabide gutxi ditu, pentsio bat du demagun 1000 eurokoa dena, bada oinarrizkoena, 900 eta 1000 euro arteko pentsio bat duela demagun. Kasu horretan,
onuradunak En torno de 2 euros, más o menos. gutxi gora bera 2 euro ordaindu beharko lituzke orduko. Beraz, 24 eta 2 euroko alde hori departamentuak ordaintzen du. Hay que considerar según los niveles de Eta gero hor badaude ezarrita diru sarrera eta baliabideen baremo batzuk. Hau da, 24 euro horiek dira hornitzaileak jasotzen dituenak eta finantzaketa egiten da erabiltzailearen eta departamentuaren artean. Bai, hori da. Bai, noski, hornitzaileak baldin badu 3.000 eurotik gorako pentsio bat, orduan 2 euro baino gehiago ordaindu beharko ditu. Orduan, baina dena den, badago proportzio nahiko handi bat aparen aldetik ordaintzen dena. Entiendo que no hay más preguntas por ahora. Pasamos ahora... Pentsatzen dut ez dagoela galdera gehiago, beraz jarraien Marta Joan Serrari emango diogu hitza, Bartzelonako udaletik dator bera eta berak superirla sozial edo superilla sozial buruz hitz egingo digu. Eta berak azalduko digu zer nolako bilakaera izan duten. Badira etxeko harretarako eredu berri bat, talde batzuk daude eta talde horiek hartatu egiten dituzte super irla sozial horietan bizi diren pertsonak. Aurrera, Marta, zurea da hitza. Eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Egia esan aurretik egin diren hitzaldiekin asko erraztu didate lana askoz ere errazago azaldu ahal izango dut gure Bartzelonako eredua. Eta nik arreta jarriko dut arrazoietan, egin dugun horretan, baita ere ebaluatzeko moduan, eta azalduko dizkizu zer nolako muga eta erronka detektatu ditugun. Proiektua Josebak aipatu duen laugarren joera horretan kokatzen da, autokudeaketa eta zerbitzuaren lurraldetze horretan. Aurkezpena partekatuko dut zuekin, primeran, ea ba. Creo que como antes tengo algún problema para pasar pantalla. Uste dut orain ere arazoa ditu dela. Gardenkia pasatzeko. Zer ikusten duzue? Consigo pasar pantalla. Bai, baina ez dut lortzen gardenkia aldatzea. Ea, mugitzen da orain, xagua. Lehenengoan nago, ez da? Ahora, vale. Bien. Pues voy a empezar a contaros, ¿no? Ongi ba, orain bai. Hasiko naiz azaltzen zer egoera genuen etxeko laguntza zerbitzuan Bartzelonan horrek sortu baitzuen edo horrek eman baitzion bide proiektu honi. Hemen ikus dezakezue zer nolako bilakaera izan zuen zerbitzuak 2014 eta 2021 bitartean. Erabiltzaile kopurua eta ordu kopurua ikus ditzakezue. 2017-2018an erabaki genuen proiektu bat martxan jartzea. Nahi genuen zerbitzua berritzea eta hori egin nahi genuen benetan volumen handiak genituelako. Begira 2018ko datua 24.000 erabiltzailetik gora genituen. Urteko erabiltzaileak dira, ez dira egunero erabiltzaileak. Eta iristen ari ginen ia 5 milioi orduko zerbitzura urtean. Ordu horietan sartzen dira familiako langileen orduak eta baita ere garbitzaile laguntzaileen orduak, baina haien pisu erlatiboan nahiko baxua da zerbitzuan. Eta gure adin piramideari dagokionez, biztanleriaren zartzari dagokionez, kontuan izan behar dugu 2021an 1.600.000 biztanle genituela, biztanleriaren
21% baino gehiagok 65 urtetik gora dituela. Beraz, hiria oso zahartuta dago, gure inguruaren ere gertatzen da, baina Bartzelonan benetan biztanleria zahartuta dago, eta bazen ere horrekin batera garrantzitsua ikustea erabiltzaileen tipologia. Zer nolako mendekotasuna zuten, eta zenbat orduko estaldura jasotzen zuten. 2021ean, 3. graduko 10% ziren erabiltzailea, 2. graduan 26%, lehenengoan 48% eta gradurik gabe edo etxeko laguntza zerbitzu sozial edo sozioedukatiboan 15% zeuden. Eta 3. graduko arreta jasotzen dutenek ongi hartatuta daudela esan dezakegu etxeko laguntza zerbitzu batekin. Hor uste dut badugula eztabaidarako lehenengo elementua. Ikusten dugu batez beste zenbat laguntza jasotzen duten, ikusten dezakegu 3. mailan 33 ordu jasotzen dituztela batez beste, 2. 25 eta lehenengo eta gradurik gabekoetan 17 eta 16 atzeko, beraz. Eta gure lehenengo urratsetako bat izan zen analisi bat egitea, diagnostiko bat jakiteko ea zer nolako egoera genuen. Ikerketa etnografiko bat egin genuen, behaketa bat, ikusteko zer nolako lana egiten zen laguntza zerbitzuan, eta zer nolako ezaugarri zituzten onuradunek eta etxeek. Eta badakit, zerbitza ongi ezagutzen duzuenok, badakizuela, hau nola dagoen. Badakizue, benetan ez dagoela batasun bat arreta jasotzen duten pertsonen artean baditugu, sartze esan dezagun garbi bat duten pertsonak, ez dutena bestelako handeatzerik, ez dute pobreziarik, senideak gertu dituzte, baina baditugu ere bakarrik bizi diren pertsonak, gaixotasun mentalak dituztenak, egoera ekonomiko zaurgarrian bizi direnak, pertsona horien mugikortasunaren arabera egokitu gabe dauden etxeetan bizi direnak, beraz, alde handiak ditugu, aniztasun handia dute zerbitzuaren erabiltzaileek. Beraz, lanean emandako ordu hori oso desberdina izango da, eskaintzen den lekuaren eta erabiltzailearen arabera. Zer gehiago ikusi genuen? Ikusi genuen ere, laguntza zerbitzuaren lana, dagoeneko aipatu den bezala, badela lan individuala, hierarkikoa, zereginen arabera, atazen arabera antolatzen dena, ikuspegi fordiarra duena, eta lan plan horren arabera bakarrik egiten duzu lan, zuk ebazten dituzu, egoerak, eta profesional hauek urteak eta urteak daramatzate bakarrik, lanean etxeetan. Noski koordinatzaileen laguntza dute, baina azken batean bakarrik daude, oso bakarrik etxeetan. Eta irizpideak badira azkenean beraiek egindakoak. Zer gehiago ikusi genuen? Balantze bat egin genuen, eta ikusi genuen zer alde zeuden guk sartzen genuenaren arabera eta jasotzen genituen laneko tentsioen artean, eta horretarako entzuten genuen sindikatuetatik esaten zigutena eta langile beraiek esaten zigutena. Guk zerbitzutik egiten dugunaren logikaren arabera, ez nahi sartuko zorrora, baina pertsona batek aukeratzen badu zerbitzu hau, zer egiten dugu? Gizarte zerbitzuen zentroan adosten dugu zer ordu eta zer egun egokitzen zaizkion zerbitzua etxean izateko. Eta gure konpromisoa da, erreferentziazko profesional bat izango duela, eta ark lagunduko diola posible den guztietan, posible zenean ordezko bat joango da. Eta ikusten dugu, hor zerbitzuaren eredu osoa oinarritzen dena
laguntzan eta puntualtasunan, ezta? Horretan oinarritzen da kalitatea. Zerbitzua agindu badugu leku honetan eta ordu honetan egingo dela, hori egitea. Eta erabiltzaileen aldetik gogobetetasun maila nahiko handia da. Hori ere esan beharra dago. Baina hemen badugu gogobetetzen maila nahiko handia Bartzelonan. Zer nolako lan tentsio iristen zaizkigu alde batetik partzialtasuna, ezta? Gu zerbitzuen kontratu honekin, aipatu behar da udalaren bigarren handiena dela, garbitasunerako lanetakoaren atzetik, 4.000 langile inguru kontratatzen genituen eta bageneukan lan hitzarpen bat Kataluniarako ezarrita dagoena, ez nahi sartuko, soldaten balorazioan, nahiko baxua dira, baina kopuruek deskribatzen dute egoera bat, zeinetan ikusten dugu partzialtasun handia, aldi baterako kontratu asko, txandakatze handia, badakizue sektore honetan, zerbitzu honetan, beste jarduera ekonomikoetan ez bezala, hemen langileak ez direla geratzen sektorean, eta horregatik erreklutatu egin behar ditugula langileak. Que tendrían que fletar algún avión para poder tener el personal. Batzuetan, momentu jakin batzuetan, langileek esaten ziguten, abioi bat martxan jarri beharko genuela, Bartzelonan egon behar zuten leku guztietara iritsi ahal izateko. Etxeko laguntzaren zama fisikoak eta psikologikoak ere aipatu behar ditugu, adibidez. Etxe batera sartu eta zailtasun bat edo beste duten persona bat mobilizatu, edo beste etxe batzuen kasuan zailtasuna da etxe horretan sartu eta hango arazoei aurre egitea, zailtasun edo karga psikologiko bat da. Hor, ikusten duguna da, zer gertatzen den, adibidez, zerbitzu batzuk erortzen direnean, langileari enpresek eskatzen diote etxean gelditu derila, baina gero beste leku batzuetara joateko eskatzen zaie. Hori ere aipatzen ziguten. Langileek esaten ziguten gainera, hor izugarrizko kostu fisikoa duela, oso doituta eta justuak diren denbora tarte batzuetan leku batetik bestera ibiltzeak. Absentismo maila altua zen. Bestalde, ikusten genuen zerbitzu hau gainera externalizatua dago eta ikusten genuen desplazamentuaren kostua oso handia zena eta denbora hori ez dela produktiboa. Orduan, beste gauza bat ere egin genuen, hausnarketa bat egin genuen, ikusi dugu lan prekarietatearen mapa, zer nolakoa daukagun, eta gu nola ari garen zerbitzu ordutegiak ezartzen. Eta hor grafiko bat ikusten dugu hemen iruditan, eta ikusten duguna da ordu punta batzuk daudela. Hau da, goizeko 8:00-etatik hasi eta 12:00 arte. Eta galdetzen dugun guztietan, jendeak goizeko ordu horretan nahi du zerbitzua. Horrek ez du esan nahi, egunero 8:00-etatik eta 8:00-etatik 11:00-etara joango garela. Igual, 2 egunez bakarrik joango gara. Baina jende ia guztiak ordu tarte berean eskatzen du zerbitzua. Horregatik, zer ikusi dugu? Zirkulu bizioso batean sartuta geundela, erabateko mugekin, lan egoera jakin bat sortzen ari ginen, hau da, persona profesionalak behar ditugu laguntza zerbitzu hori eskaintzeko, persona horiek ez badute trebatze bat, hazkunde prozesu bat, ez badute trebatze bat, karrera bat, alde egiten dute, eta gero beste batzuk iristen zaizkigu, eta hor zerbitzuaren kalitatea jisten da. Horren bestez, oso lotuta dago kalitatearen zerbitzea, eta pertsonen, profesionalen, lan baldintzak. Eta gainera ingurunea, esan dizuen bezala, hau da, pertsonen zahartzea. Eta geroz eta behar handiagoa dugu pertsonen etxeetan arreta eskaintzeko. Horregatik, esan dugun bezala, guretzat garrantzitsua izan da, beti jende horren borondatea errespetatzea. Etxean bizi nahi duten pertsona horien nahia errespetatzea. Hori eskatzen digute pertsonek. Eta denon artean ikusten duguna da, horretarako modu bat aurkitu behar dugula, jendeak alduen bitartean, beren etxean bizitzen jarraitu ahal izan dezan, arreta eta zainketa maila jakin bat, autonomia maila jakin baduten bitartean, posible izan dadin. Etxean bizitze hori. Dena den, hausnarketa eta analisi hori
egin genuenean aurrekontua zere hitz egin behar izan genuen, aurrekontua gorantz zikoan nabarmen, eta beraz eredu iraunkor bat aurkitu behar genuen. Sozialki eta ekonomikoki iraunkorra izango zen eredu bat. Beste aldagai bat ere sartu genuen hor tarteko, behar bada orain arte ez genuen horrenbeste kontuan hartu aldagai hori. Izan ere orain ematen diogun garrantzia ez diogu ematen. Lurraldearen analisiaz ari naiz. Bartzelona oso hiri trinkoa da, trinkotasun dentsitate altua du, oso hiri zahartua den gainera, eta hemen ikusten duzuen mapa. Hau da, berotasunaren mapa. Erabiltzaileak ikusten ditugu hemen metro karratu bakoitzeko laguntza zerbitzuaren erabilerak. Ilunez daudenak 800 erabiltzaile baino gehiago daudela esan nahi du metro kuadroko. Hemen ikusiko dizuet gero beste maparen bat, kilometro kuadroko, barkatu. Grisez dauden eremuak dira, hor laguntza zerbitzu gutxi dauden lekuak dira, edo zonalde industrialak, edo konserola ingurua, hau da, mendi inguru hori hiriaren atzealdean duguna. Gainerako dena urbanizatua dago, oso densoa da, trinkoa da, eta jende asko bizi da. Beraz, hor, adibide bat emateko. Adibidez, Ciutat Bella distrituaren mapa dugu hemen. Puntutxo bakoitza, puntutxo bakoitza etxe bat da. Laguntza zerbitzua erabiltzen duen pertsona baten etxea da. Hau da, Bartzelonako Rambla, hau da, Aldezarra, eta ikusten duzu zer nolako inguruak diren eta distantziak eta gertutasunak. Beraz, hor, langile bat, laguntza zerbitzuko langile bat, etxe batetik ateratzen zen, eta ondoko eskileran edo pareko eskileran edo handik oso gertu dagoen beste etxe batean, beste etxe bat eukiko du, beste erabiltzaile bat egongo da. Eta hori, ordura arte ez genuen aprobetxatzen. Guretzat 4 lote zeuden ordura arte, eta langileei orain etxeak gertu jartzen dizkiegu alden moduan, alden neurrian. Baina erabiltzaileekin konpromisoa dugu langileak ez aldatzeko, eta horregatik alde batetik bestera bidaltzen ditugu adibidez ordu erdiko desplazamenduak egin behar izaten dituzte. Eta denbora asko joaten da hor. Eta gainera kalkulatzen da, optimizatzeko kalkulatzen da oso denbora justuak izan behar direla. Beraz, hori dena kontuan hartu genuen, eta hasi ginen pixkanaka benchmarking lan bat egiten. Eta beste esperientzia batzuk bilatzen hasi ginen, eta asko simplifikatuko dut ez dudalako denborarik. Baina gehien gustatu zitzaigun esperientzia Burtz Orkekoa izan da, Josebak aipatu du. Guretzat, Burtz Ork izan zen inspirazio iturri bat, bai? Hain zuzen ere, ikusi genuen eredu bat funtzionatzen ari zera, ara joan ginen, ezagutu genuen, ikusi egin genuen, eta ikusi genuen posible dela gauzak beste modu batera egitea. Ikusi genuen sistemikoki gainera, ekosistema oso desberdin batean dagoela, gurearen aldean, Burtz Ork erakunde pribatu bat da. Eta Burtz Ork aukeratzen dute erabiltzaileek. Hau ere komentatu da. Gaitasun hori, erabakitzeko gaitasun hori eta pertsonei ematen zaien ahalduntze aukera hori. Erabiltzaileek aukeratzen dute Burtz Ork. Orduan, txeke bat jasotzen dute osasun laguntzarako eta etxeko laguntzarako, eta erabiltzaileek erakunde hori aukeratzen dute. Eta Burtz Ork profesionalek ere aukeratzen dute. Hori ere garrantzitsua da. Adibidez, Herbehereetan badago mugimendu bat langileen aldetik, Burtz Orkera hurbiltzeko izan ere, Burtz Ork benetako arrakasta izaten ari da. Zein da Burtz Orken oinarria, zer da? Tira, helburua da talde autogestionatuak sortzea, erizain taldeak, hain zuzen ere etxez-etxeko laguntza zerbitzua eman dezaten. Osasungintza arreta hori ez da gure osasun arretaren berbera. Etxean ematen dute laguntza hori, eta da pertsonaren zainketarekin eta pertsonaren gorputza zaintziarekin lotuta dauden lan guztiak dira. Botikak zaintzen dituzte, elikagaiak, elikadura, garbiketa lanak, pertsonaren garbiketa lana. Beste kategoria batzuk ere badituzte erizaintzaren barruan. Erizaintza maila desberdinak dituzte. Baina
hau tipifikatzen da, adibidez, etxe batean profesional bat iritsiko da, baina han dagoenean, era askotako lanak egiten ditu profesional honek. Ez bakarrik berari zehazki dagokion kategoria profesionalekoak. Zertan zentratzen dira bereziki? Tira, saiatzen dira bereziki pertsonaren autonomia eta independentziari eusten. Pertsona erabiltzaile horien autonomia bultzatzen. Asko zaintzen dute pertsona horrek bizitzeko dituen arrazoiak eta respetatzen dituzte. Lehenik eta behin erabiltzaileekin te bat hartzen dute. Ulertzeko zerk motibatzen duen pertsona hori. Inguruan dituzten baliabideak aktibatzen dituzte, oso orientazio komunitario indartsua dute. Bestalde, arduratzen dira zaintzaileak trebatzeaz eta orientatzeaz. Beraz, pertsona zentratutako orientabide bat da. Marta, denboraz larri gabiltza, Zenbat denbora daukat? 10 minutu? Ados. Tira, talde independiente horiek ditugu, profesionalekin osatuta, gutxi gora bera 12 bat laguneko taldeak dira. Eta informazio sistema bat dute atzean, horri esker kudeaketa hori posible da. Hau da, dezentralizazioa egiten da, zerbitzuan. Hor, coach bat dute, laguntza eskaintzen die profesional horiei, etxean lan egiten duen profesional horri. Zer egin dugu guk Bartzelonan? Tira, guk Buurtzorg eredua egokitu dugu Bartzelonan. Egia esan, sistemaren desberdintasun sistemiko eta kulturalaren ondorioz, ezin genuen zuzenean sistema hura gurera ekarri. Zer egin genuen? 4 pilotu gurekin hasi ginen martxan hiriko 4 auzotan, 4 lotetan, hau da, lizitaziorako genituen 4 loteetan, eta gure hornitzaile, garai hartan hornitzaile ziren 4 enpresei laguntza eskatu genien laguntza zerbitzua kudeatzeko beste modelo eredu berri bat sortzeko. Haiek 10-12 profesionaleko ekipoa sortu zuten eta hor marraztu genuen superu artea. Adibidez, Ensantxearen kasuan, 4-5 etxalde izaten dira, katalanez, etxalde bat irla deitzen da, eta horregatik deitzen diogu hau horrela, bai? Horrela itzultzen dugu, baina kontzeptua horti datorrez, etxaldeak edo etxadiak elkartu eta superu arte bat edo superirla bat sortzen dugu. Tira, eredu horretan, beraz, erabiltzaile guztiak hartatuko ditugu eta zerbitzu guztiak eman, gauekoak izan ezik eta asteburukoak izan ezik, talde profesional honen bitartez. Orain, hiria, nola dago, 10 superirla ditugu dagoeneko, eta 4 leku hauetan, hiriko 4 leku hauetan, zer egiten dugu. Hor, superirla bat eta ekipoa garatzen dugu, eta gero ondoan beste bat eta beste bat. Zein da helburua? Tira, garrantzitsua, 3 helburu garrantzitsu. Gainera, elkarri oso lotuta daude. Alde batetik garapen profesionala, hau da, okupazio egonkor, kualifikatu bat sortzea eta prekarietatea murriztea, sektorea eta zerbitzua hobeak izan daitezen, bestalde zerbitzuaren kalitatea, zertarako ari gara pertsoneia hobeto erantzuteko eta arreta hobea eskaintzeko, beraz, zerbitzua personalizatu behar dugu, duintasunez eskaini behar dugu profesional basartzen denean berria kalitatea galdu ez dadin, bestalde komunikazioa ere, erabiltzailearekoko komunikazioa eta hurbiltasuna hobetu behar dugu, eta iraunkortasun ekonomiko eta soziala ere bultzatu behar ditugu, hau da, ezin baldin badugu zerbitzua ordaindu, horrek ez digu balio, beraz, 3 helburu nagusi horiek ditugu, eta horiek izan dira gure oinarria, eta horren gainean egin dugu saiakuntza osoa. Etengabe, gure buruari galdetu diogu, egiten genuen gauza oro, benetan 3 helburu horietara bideratuta zegoen ala ez. Bestela, dispersiorako arriskua duguta. Praxis modura, zer lortu dugu pilotu hauen bitartez? Dira, lortu dugu arretaren jarraitutasuna hobetzea. Gaur egun, pertsona batek talde baten arreta jasotzen du, ikusten dugu hor profesional guztien argazkia paper horretan, eta hori da taldea. Adibidez, hilabete batean, zerbitzu batera, langile bat, 2 edo 3 joango dira. Baina beste bat, 2. bat edo 3. bat iristen denean, ez dator lehen aldiz, hau da, dagoeneko aurkeztua da,
ezagutzen du, pertsona profesional horrek badaki lan plana, izan ere lankideek dagoeneko kontatu diote, ezagutu du, eta dagoeneko egonda egoera horretan, eta horren bestez jarraitutasun bat gertatzen da edo lortzen da arreta horretan. Oso garrantzitsua da. Bestalde, erabiltzailearen ikuspegitik, profesionalarekiko begirada bat lortu nahi dugu, ez? Eta ez nire zaintzailea dela esatea. Hor, harreman batzuk personalegiak izaten dira batzuetan. Nolakoa da talde lana? Zertzela da batzuk, baino ez. 12 langile hauek osatzen dute talde bat, astean behin bildu egiten dira edo bi astean behin, hau da, taldea martxan dagoenean bi astean behin, planifikazioak hartzen dituzte, erabiltzaile guztien plangintzak, hor kurbak pixkat leundu egiten dituzte, hau da, 8-etatik 12 bitarteko kurba hori garrantzitsua da, eta hor taldearen hasieran kurba hori leundu egin behar izaten dute, denek eduki ditzaten jornada luzeagoak. Nola egiten duzu hori? Hartzen dugu, zerbitzuak hartu eta esaten dugu, Joseren etxean, astelen eta asteazkenean joango gara, 9-etatik 12 joango gara. Zer ikusi behar dugu? Zein lan mantendu behar ditugun ordutegi horren barruan, eta zein lan aldatu ditzakegun ordutegiz. Izan ere, gero, Joseren etxetik joango naiz beste etxe batera, eta oso hurbil egongo denez gero, egin dezaket hori, hau da, zerbitzu laburragoak egin ditzaket, baina maizago joatea ere izango dut. Eta hor, maiztasunaren kontu hori ere ikusi dugu, horrek komunikazioa, erraztasuna ekartzen digu, eta horrek zerbitzu hobetzen du. Profesional hauek, eta talde hau da gure irizpide bartekatu hauek sortzeko aukera ematen digutenak. Bileretan ikusi duguna da, erabiltzailei buruz hitz egiterakoan langileek berdintasun ezak aurkitzen dituzte. Adibidez, pertsona erabiltzaile honi oso denbora gutxi eskaintzen zaizkio, beste batzu gehiegi. Hau da, hor koordinatzailea sartzen da tarteko eta jarraipen bat egiten da langile guztien irizpide kontuan hartuta. Beraz hor, aurrerapen hori oso garrantzitsua izan da. Langile hauek erabakiak hartzen zituzten, orain arte koordinatzaileek erabakitzen zuten. Langileek erabakitzen dute, zerbitzua birplanteatzen da batzutan, edo beste modu batera plangintza batean sartzen da. Eta badute horretarako gaitasuna, badute erabakitzeko eta esku hartzeko gaitasun garrantzitsu bat. Bestalde, gainera, lurralde txiki batean mugitzen dira, eta ikusi egiten dituzte, ezagutzen dituzte, eta beste zainketako eragileek ezagutu egiten dituzte. Profesioa edo ogibidea bisibilizatzea ere gainera gure helburuetako bat da, zainketen sektorea oro har hobetzeko. Zerbitzu hurbilak eskaintzen ditugu, lehen eskaintzen ez genituenak, lehen adibidez erabiltzaileak arazo bat bazuen, ezin genuen joan, baina orain bai gertu gaudelako. Bestalde, zuzeneko komunikazio kanalak ireki ditugu erabiltzailearen eta taldearen artean, lehen ez genituen, lehen dena koordinatzaileen bitartez egiten zen, eta hobekuntza handia izan da. Eta taldea bera ere, hobetu da. Izan ere taldean berdinen arteko kontrola existitzen da. Adibidez, exigentzia maila jakin badagoenean, adibidez, ikusten dugu, jakiten dugu, adibidez, zein langilek ez duten beren lana erabat betetzen, hori jakin egiten da azken batean. Tira, prozesua zein izan da, probatu egin dugu, doitu eta orain azte prozesuan gaude. 8 superirlara iritsi gara, horrek kontratua handitzeko beharra eskatu zuen, eta gero COVID-a iritsi zenean noski horrek gelditzera behartu gintuen. Baina orain, iritsi nahi dugu hiri osoan 60 superirla edukitzera. Oro har, Bartzelona osoan 200 superirlatik gora izango ditugula aurre ikusten dugu. Gure helburua da, 2023-rako 60 superirla edukitzera. Jauzi handia da. Superirleen dimensioari dagokionez, dago ez dizuet esan, erreferentziatzat hartzen dugu profesional eta zerbitzuen volumen jakin bat. Eta
hori ari gara orain zehazten hain zuzen ere superirla hauen dimensio optimoa zein izango den. Baina bai, izango da 9 eta 15 profesional bitartean, 50-80 erabiltzaile eta 1500 zerbitzu ordu inguru izan beharko dira. Eta bestalde, garrantzitsua da, inobatu nahi duzuen ontzako edo zuen aldaketak partekatu nahi dituzuen entzako. Esan nahi dizuet nola egin dugun hau. Proiektu pilotu hauek alor publiko eta pribatuaren arteko kolaborazio esparru batean gertatu zen. Arau bat genuen, helburu partekatu bat genuen, eta gardentasun handia zegoen. Zer ari zen gertatzen edo zer ari zen ongi funtzionatzen, hori bultzatzen genuen, etengabe. Eta horri esker, espazio bat izan dugu probatzeko. Bestela, ezin duzu ezer egin, ezin duzu mugitu. Horrelakorik ez baduzu. Ordu asko pasatu genituen bilduta, hizketan, eta nik esaten dizuet denoi, guk asko hitz egin dugu udal askorekin eredu honi buruz. Eta funtsezkoa da entzutea, eta behatzea. Batzuetan gauza bat esaten dizute, baina beste bat esan nahi dizute. Gauzak probatu, akatsak onartu, eta besteek zu aztertzea ere onartu behar duzu. Gure gana unibertsitateak etorri dira, aztertzaileak eta bar, eta input asko iristen dira, batzuetan modu nahastu batean. Gure erosotasunetik kanpo gaude, baina hori horrela da. Gaur egun tarteko diren agente guztiak ongi sentitu daitezela nahi dugu, beren ekarpenak jasoak izan daitezela. Eta horretarako ez dago beste funtzionamendu modu hoberik. Beraz, oso azkar, orain arte, ebaluatu ditugu etxez etxeko laguntzaren superirlak, ez ditugu nahi bezain modu integralean ebaluatu, baina 3 helburuak ebaluatu ditugu. Garapen profesionalari dagokionez, hemen azken batean ebaluazioa da poliki zabaltzen goazen neurrian ikustea ea geroz eta langile gehiago ditugun 30 ordu edo gehiagoko kontratuekin. Guk eskatzen duguna da taldeetan sartzen diren langileek gutxienez lanaldi osoak edo 30 ordutik gorako lanaldiak izatea. Izan ere, dena lotuta dago, ogibidearen garapena eta prekarietatea murriztea, dena bat da. Zerbitzuaren kalitateari dagokionez, galdetegiak egin ditugu. Lehen galdetegi bat egin dugu, ez bakarrik erabiltzailearen gogo betetzen maila jakiteko, baizik eta zerbitzuaren atributuak ezagutzeko poliki-poliko. Izan ere, pertsonari arreta eskaintzeko zerbitzu bat ezaz ari gara, bai bukatzen ari naiz, Eta behar bada gauzak beste modu batera neurtu behar ditugu. Oso garrantzitsua da gainera ikustea nola neurtu gauzak. Guk gogo betetzen maila estudio bat egin dugu 2022ko urteari dagokionez, eta COVID-a izan dugun arren, oso ebaluazio positiboak jaso ditugu eta superirletan are gehiago. Kostuak ere ikertzen ari gara, garrantzitsua da. Kostuen egitura aldatu egiten da. Behar bada, kostuak pixkat handitu egiten dira, baina garrantzitsua da kostuen egitura aldatzen dela. Ni ekonomista naiz eta beti esaten dut, zerbitzuak balio gehiago baldin badu, hobeto ordaindu beharko dugu, ezta? Kontua ez da kostuak murriztea, kontua da zerbitzu on bat ere iristea kostu arrazoizko batzuekin. Eta kostu horiek ahalik eta produktibitate handiena izan dezatela. Hau da, desplazamentuak murriztuz eta produktiboak ez diren beste ataza batzuk alde batera utziz. Bestalde, beste alor batzuk ere kontuan hartu ditugu lanaren soziologiarekin lotuta, baina beste momenturen batean azaldu beharko ditut. Orain bai, puntu kritikoak. Sistema ari gara etxeko laguntzaren kudeaketarako udal informazio sistema bat garatzen. Garrantzitsua da. Beste elementu bat, lan esparrua. Hitzarmen bat dugu, eta hor, hitzarmenean sartzen diren eginkizunek lotu egiten dute gure garapen hau. Eta nahi dugu langileek zerbitzuak planifikatu ahal izatea. Horretarako aldaketak behar ditugu ingurunean, honek aurrera egin ahal izan dezan. Bestalde, mendekotasun legea, horrek behartzen digu ordu mugatu batzuk eukitzera eta zurruntasuna ematen digu. Eta guk pertsonen beharrak hartzen ditugu kontuan, eta ez lan ordu kopuru finko bat izan behar duen.
Beste erronka bat. Hau, bateratu behar dugu gure zerbitzu sozialekin. Adibidez, iaz. 10% areagotu dira arreta sozialak, eta beraz hor, zailtasunak ditugu. Iraunkortasun ekonomikoan ez nahi sartuko, gehiago ikasi behar dugu, adibidez, ekipoen dimensio optimoari dagokionez. Bestalde, eredua zabaltzea, badakigu hemen Katalunian badaude beste udalerri batzuk, horretan ari direnak, adibidez, Prat de Llobregat eta beste leku batzuetan. Eta guk hau partekatu nahi dugu. Eta nahi dugu, hau, besteekin bateratu eta lagungarri izan dadila esparru orokorrago baterako. Eta nahiko genuke gainera, laguntza zerbitzu hau, beste modu batera finantzatzera iritsi alizateko, kapitatiboa izan dadila finantzaketa modu hori. Beste erronka batzuk, etxez-etxeko zerbitzuen integrazioa, beste etxez-etxeko zerbitzu batzuekin bateratzea, adibidez, etxez-etxeko jakien zerbitzua eta horrelako beste zerbitzu batzuk. Hor oso esperientzia piloto polit bat egin dugu zentzu horretan, eta koordinazio sozio-sanitarioaren inguruan ere bai. Bestalde, hirietako logika komunitarioa zaindu behar dugu, bilatu behar dugu interakzio handiagoa zerbitzuen eta komunitateko baliobideon artean. Hor badugu guk ideia bat, poliki lanean jarri gara, baina pentsatu behar dugun zer behar duen pertsona horrek, bai, etxez-etxeko laguntza behar du, baina zer behar du, norbaitek erropa garbitzea edo janaria prestatzea edo hor gauza asko daude eta poliki ikusi dugu zer izan daiteken superirla sozial bat edo egoitza sakabanatu bat edo horrelako zerbait. Hor Googleen hori sartzen baldin baduzue ikusiko dugu zein den gure proiektua, hau da, nola bultzatu zainketa hurbilen eredu hori superirletan. Hemen utziko dut, ez dago denbora gehiagorik, eta gero eztabaidan erantzungo diet zuen galderei. Eskerrik asko. Marta, eskerrik asko. Galdera gerorako utziko ditugu, eta orain, hitza emango diogu Carmen Vázquez Pinori, Gaztela Leongo juntatik datorkigu, eta hasteko, lehen aipatzen genuenari buruz hitz egingo dugu. Hau da, etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren arreta zerbitzuak dituen arazo batzuei buruz hitz egingo dugu eta Rural Care proiektuari buruz. Eskerrik asko denoi, eskerrik asko aukera hori emateagatik, eta nik jardunaldi honetan ere parte hartzeko aukera eman didazuelako, eta gure proiektuaren buruz hitz egin alizateko. Tira, zertan datza Rural Care proiektua? Hasteko honi buruz hitz egin nahiko nuke, eta gero, denborari baldin badut bideo labur jarriko dizuet, 2 minutukoa da, eta ikusiko dugu zer nolako profesionale garatzen duten, eta zer nolako perspektiba duten Rural Care honen gainean. Pantalla partekatuko dut zuekin. Ikusten alduzue? Bai, ikusten da? Ikusten da, bai. Ados. Tira, Rural Care, testu ingurua jarriko du lehenbizi. Europako proiektua da, EASIko deialdi baten bitartez finantzatuta dago, eta hor, partzuergo batek bultzatzen du, Valladolideko foru aldundia, zerbitzu sozialen gerentzia, Valladolideko unibertsitateak, eta gurekin ere parte hartzen dute insersoak, Gaztela Leongo juntako osasun sailak, eta Valladolideko pensionisten elkarteak. Rural Care, tira, zer da? Epeluzeko zaintzen proiektu bat da. 2018 urtean hasi ginen hau martxan jartzen lehen aldiz, Abilako probintzian, lurralde mugatu batean. Eta gaur egun, 4 probintzietan garatzen ari da, oso leku konkretuetan berriz, probintzien barruan. Eta hau zabaltze prozesu batean dago, poliki zabaldu gara, eta komunitateko 6 probintzietan ari gara lanean. Rural Care, Europako proiektu bat da, eta baditu bere ezaugarri bereziak. Hor, hainbat erronkaren alde lan egiten du, deialdian agertzen dira, sarbidea, irisgarritasuna, iraunkortasuna, eta horrelako alderdietan lan egiten du, baina beste alde, ebaluazio oso sendo bat dauka. Eta bere helburua da, evidentziak lortzea horrelako zainketa ereduen efikaziari eta efizientziari buruz. Eta bestalde,
pertsonen gainean eta erakundeen eta komunitatearen gainean zer nolako eragina duen jakin ahal izateko. Zaintza eredu gisa, zer planteatzen du Ruralkerrek? Helburu batzuk, alde batetik, pertsona nagusiei, hau da, denak ez dira nagusiak, baina mendekotasuna eta diskapazitateak dituzten, edo gaixotasun kronikoak dituzten pertsonei laguntzea eta behar dutena eskaintzea. Etxean bizi ahal izatea, bukaerar arte eta beren egoera edozein izanik ere. Hau da, orain arte planteatzen genuena baino haragoaz. Hau da, ez dugu atzeratu nahi egoitza baten sartzeko unea, baizik eta hori saiestu nahi dugu erabat. Eta pertsonaren bizi estiloari eutsi nahi diogu ahalik eta gehienean. Hau da, pertsona dugu erdigunean, eta irtenbide individualak aurkitzen ditugu modu malgu batean, eta pertsonaren erabakitzeko gaitasuna edo ahalmena errespetatzen dugu bere autodeterminazioa eta bere nahiak. ¿Por qué lo hacemos? Bueno, Joseba, en su introducción, yo creo que ha dado respuesta. Eta zergatik egiten dugu hori, uste dut Josebak bere aurkezpenean azaldu duela, azken batean, pertsonek nahi dugu erabaki, guri dagokigun horretan, gure bizitzari eragiten dion horretan. Eta kasu honetan, laguntza behar badugu, erabaki ahal izatea zer nolako laguntza nahi dugun. Eta gure egin beharra da, behintzat saiatzea. Badaukagu, gizarte eskubideen Europako pilar horretan, 18. printzipioa, iraupen luzeko zaintzekin lotutakoa. Haren arabera, pertsona orok du iraupen luzeko zaintza jasotzeko, kalitate onarekin, modu irisgarrian eta etxean edo zerbitzu komunitarioen bitartez. Horiz ikus ditzakegu, batez ere horiz da demarkatuta, 1000 bizanetik beherako udalerriak. Badira, Gaztela eta Leongo udalerrien ia 90% gainera, herri horietan biltzen dira 135 65 urtetik gorakoak direnak. Beraz, elkartzen dira 65 urtetik gorako asko, zaurgarriak direnak, laguntza behar dutenak eta askotan mendetasuna behar dutenak. Gainera, bizi dira ingurune batzuetan zeinetan zailtasunak dituzten ere zerbitzuetara iristeko. Oso modu laburrean azaltzen ari naiz, beste hainbat elementu dira gogoan hartu behar direnak, baina uste dut honek azaltzen dola zergatik hartu genuen erabakia ahalegin hau egiteko. Grafiko honetan ikus daiteke zein izan zen abiapuntua eta non gauden gaur egun. Demagun, pertsona batek laguntza behar duela, bai osasunaren arlotik eta bai gizarte langintzaren arlotik. Noski, badago ere hor komunitatea eta zaintza informala. Zer gertatzen da? Normalean, pertsona horrek gizarte zerbitzuetarako bide bat egin behar duela, osasun zerbitzuetarako beste bide bat egin behar duela, bilatu beharko duela nola eta nondik iritsi zerbitzu horietara, aztertu beharko du, zer behar duten, zer eskakizun bete behar dituen, eta hor itxarote zerrendak, itxarote denborak sartzen dira. Beraz, bide horretan, askotan gertatzen dena da, pertsona horren bizi proiektua hautsi egiten dela, etzaiola laguntzen behar bezala. Eta guk nahi dugu pertsona ardatz izatea. Eta esku hartze eredu honetan, pertsonak bide hori egin beharrean, zerbitzuek egingo genuke, profesionalek egingo genuke bide hori. Gainera, informazioa partekatu egingo genuke sistemen artean. Orain, erabiltzailea da, zerbitzu batetik bestera joan behar dena, eta kasu honetan gu gara koordinatzen garena, informazioa partekatzen dugunak, eta erantzunak sinkronizatzen dituztenak. Azken batean, guk egiten dugu ahalegin hori, pertsona horrek laguntza hori jaso dezan bide horretan galdu gabe. Eta zertan ari gara? Zertan saiatzen ari gara? Aldaketa batzuk egiten ari gara. Alde batetik eskubideen aitortzan, bestetik talde profesionalen antolaketan, baita ere zerbitzu zorroaren antolaketan, eta baita ere esku hartzaren plangintzan eragina duten tresnei dagokienez. Eskubideen aitortzari dagokionez, gaur egun
baldintza batzu bete behar dira. Guk nahi duguna da, beharrak ezartzea eskubideen aitortza hori, eta baita ere pertsonaren nahiak. Hori izango litzateke beharra adinako baldintza ereduan sartu ahal izateko eta laguntza jaso ahal izateko. Eta eskubideen aitortzari dagokionez, normalean taldeak antolatzen ditugu aldagaien arabera, eta talde bakoitzak zerbitzu zorro bat jasotzen du oso ongi mugatutakoa. Bai eragiten dien zerbitzuei dagokienez, bai bateragarritasunei eta intentsitatei dagokienez, eta normalean pertsona izaten da egokitu behar izaten dena zerbitzu zorro horren arabera. Eredu berriarekin ez zaigu interesatzen bilatzea zerrantzekotasun dituen pertsona beste batekin, baizik eta pertsona hori bera, bere ezaugarri bereziekin. Aldaketak egin ditugu ere talde profesionaletan, eta badira lurralde oinarria duten talde integratuak. Hau oso garrantzitsua da, kontuan izan dezagun biztanle kopuru txikiko landa eremuetan ari garela eramaten aurrera eredu berri hau. Oso sakabanatuta daude udalerri hauek, eta horrela lortzen dugu zerbitzuak gertukoa izatea, irisgarriagoa izatea, eta horrek errazten du ere koordinazio handiagoa egotea profesionalen artean. Rol profesional berriak sartu ditugu batzuk dagoeneko aipatuak aurreko aurkezpenetan. Badaukagu adibidez kasu sozialaren koordinatzailea. Haren eginkizun nagusia da proiekturako sarbidea erraztea. Eta bermatzea errespetatu egiten direla pertsonen eskubideak. Eta baita ere bizi proiektua aintzat hartuko dela zerbitzuak eskaintzen direnean. Osasun kasuaren koordinatzaileak ere gauza bera egingo du, baina osasungintzaren ikuspegitik kasu kudeatzailea oinarrizko irudia da, esango nuke ezin dela figura gabe funtzionatu. Bada hirugarren sektoreko entitate bat, oso ongi onkortuta dagoena lurraldea oso ongi ezagutzen duena, zerbitzuak eskaintzen ditu eta pertsonak ezagutzen ditu. Esku hartzerako tresnak prestatzen ditu, bermatzen du pertsona horrek hitzartutako laguntza guztiak jasotzen dituela, eta ematen direla modu koordinatu batean, sinkronizatu batean. Erreferentzia sozialeko profesionalarekin du erabiltzaileak harremanik ez duena. Laguntzaile pertsonal bat da, baldin eta badago pertsona horrentzat, eta ez badago kasu kudeatzaileak beteko luke eginkizun hori. Osasungintzako erreferentziazko profesionala bere medikoa eta erizainan lirateke, eta garrantzitsua da ere azkeneko rol hau, lurralde dinamizatzailea. Gure helburua ez delako bakarrik seguru eta modu osasungarri batean bere etxean dagoena. Baizik eta nahi duguna dela ere bizimodu bati luzapen bat ematea. Bizitzari zentzua ematen dion hori bermatu ahal izatea azken batean. Eta zer da hori? Edukitzea harreman sozialak, jardueretan parte hartu ahal izatea, horrek guztiak ematen dio zentzua nire bizitzari eta lurralde dinamizatzaileak zeregin hori du, ingurune oso txiki horietan bilatzea eta bultzatzea alternatibak egotea, pertsonek parte hartzeko eta gizarte trukeetarako aukerak izatea. Eta taldeak mistoak dira, eta zaintza profesionalak informala den horren subsidiarioki funtzionatzen du. Ez du helburutzat senide horiek ordezkatzea, baizik eta osatzea. Noski, hala nahi badute bai erabiltzaileek eta bai senideek. Zerbitzuen zorroaren antolaketari dagokionez, honela diseinatu dugu eta kontuan hartzen dugu jomuga bikoitz hori, pertsona bere etxean egon ahal izatea, eta gainera hori egitea
bera nahi duen bizimodu batekin. Beraz, zentzu horretan, zerbitzu zorroa proaktiboa da. Eta horrela funtzionatzen du erabiltzailea proiektura gerturatzen denetik. Zehazteko gizarte langileak, kasu koordinatzaileak ezagutzen du bere ingurua eta SAUS edo mendekotasun datu basoaren erabilerari esker pertsonei buruzko informazio asko dugu. Beraz, ez dugu zertan egon zain gure bulegoan pertsona guregana iritsi arte. Gu joan gaitezke pertsonen etxetara. Eta hau horrela egiten da. Gizarte langileak joaten dira, pertsonen etxetara, azaltzen diete, proiektuak zertan datzan, eta galdetzen diete, aparte hartu nahi duten ala ez, baina honetaz gain, gainera, proaktibitate hau prozesu osoan zehar mantentzen da. Kontuan izan beharko ditugulako aldaketak gerta daitezkeela, pertsonen egoeran batzuetan aurreikusgarriak dira, baina beste askotan ez, noski. Eta hori eginez, aurreikus dezakegunean aldaketan emat beharko duela laguntzetan pertsona horrek, jarrera proaktibo horri esker, aurre hartu ahal izango diogu. Ez diogu adibidez jarri OE artikulatu bat beharra izan baino lehen, baina bai eduki beharko genuke dena prest, behar duen unean eduki dezan. Ez ditzan bilabete itxaron behar izan, adibidez. Malgutasuna, proaktibotasunari oso lotuta dago, ere, eta honek erakusten digu etengabe moldatu egin behar garela. Pertsonak aldatu egiten direlako, bai maila objektibo batean, bere egoera fisikoa, kognitiboa, afektiboa, mentala, alda daitezke, beraz, gerta daitezke aldaketa objektiboak, baina baliteke ere adibidez aldaketa subjektiboak gertatzea, erabiltzailearen nahiak aldatzea. Zerbitzuen zorroa, esan dudan bezala, adostutakoa da. Eta hor profesionalak bere jarrera aldatu egiten du. Simetria harreman bat sortzen da eredu berri honen arabera. Eta profesionalak nolabait berriro erabili behar du osasunaren eta segurtasunaren atzean geratzen den hori guztia. Pertsonaren aurrean jarri beharko du ezkutuan geratzen zen hori guztia. Gizarte harremanak, senidekin duen harremana, isialdia, kultura, erlijioa, laguntza harremanak, osagai horiek guztiak jarri beharko ditu mahai gainean eta erabiltzaileak adieraziko du zer den lehen estekoa bere iritziaren arabera. Eta horrela adostu egingo dugu zer nolako laguntza jasoko duen. Hau da, egokitu egingo gara erabiltzailearen balioetara. Eta, aipatu dudan bezala, lurraldearen arabera egokitu egin behar da zerbitzu hori. Etengabean koordinatu behar gara, ere osasun arloko zerbitzuekin, eta nolabait osatu egiten dira ere mendekotasunaren harira jaso ditzakeen prestazioak. Zerbitzuen zorro honekin eta antolaketa honekin gure helburua da arriskudun etxea izan daitekena etxe seguru bihurtzea. Arriskudun etxe bat definitzeko hainbat aldagai hartzen ditugu kontuan eta gure iritziz badira egunerokotasunean eragin handiena dutena. Pertsonat bakarrik bizi baldin bada, edo pertsonekin bizi baldin bada, narriadura kognitiboa duen ala ez, mendekotasun gradurik baote duen, zaintzaile nagusia baduen ala ez, eta baldin badu ahula den ala ez, eta baita ere etxebizitza zer nolako egoeratan dagoen. Horiek guztiak erabilita, profil hauek ezar daitezke, beharrentzat, eta arrisku maila hauek ezar daitezke. Hau oso baliagarria izan da, arintasun handia eman dio eredu honi. Arrisku maila bakoitzari lotuta daudelako erreferentziazko zerbitzu batzuk. Beraz, baliteke hitzartutako zorro bat etortzea bere profilarekin. Orduan, erabateko autonomia izango du profesionalak esku hartzarekin jarraitzeko. Bere lehentasunen arabera adostutakoa ez bator bat bere
arrisku mailaren profilarekin, orduan onespen bat jaso beharko du laguntza plan horrek. Honi esker, bermatzen dugu pertsonen nahia betetzen direla eta haren bizi proiektua gauzatzeko bidean dagoela, baina baita ere lortzen duguna da oso ongi doitzea behar diren zerbitzuak eta horrela justiziaren printzipio etiko hori eta banaketa etiko hori errespetatu egiten dugu. Zerbitzu zorroen barruan baditugu hainbat prestazio, adibidez zaintza profesionalizatuak, laguntza pertsonala eta etxeko laguntza. Hasieran, lanean hasi ginenean, erabiltzaile prestazio bat zuten eta etxeko laguntza, baina ez zituzten erabiltzen, prestazioak eskura zituzten guztiak. Landa eremu horietan, pertsonak ezin zituzten zerbitzuak erosi ez zeudelako. Denborarekin, aitzitik, ikusi dugu, badaudela etxeko laguntza duten pertsona, baina ez dela nahikoa. Ez dela nahikoa haien egoerari aurre egiteko edo laguntzeko, bereien beharrak handiagoak direla. Askotan intentsitate handiko laguntza behar dutelako. Probintziako aldundiak beraiek izan ziren proposamena egin zutenak eta uztartzeko eta bateragarritasunerako proposamen bat egin zuten. Eta bateragarritasun arau batzuk sortu ziren eta horiei esker badaude pertsonak laguntza pertsonala jasotzen dutenak eta baita ere etxeko laguntza jasotzen dutenak. Hala behar dutelako. Noski honek konplexutasun erantsi batek hartzen du, orain aztertu egin behar dugulako, ea nola lortu profesional hauen jarduna bat etor daitekeen bizi proiektuarekin, baina ez naiz horretan sartuko esan bezala. Honekin batera, zorro honetan sartzen dira urruneko asistentzia, bestelako laguntza teknologikoak, irisgarritasuna eta etxea egokitzea, zaintza informalak, voluntariotza, garraioa, dagoeneko aipatu ditugunak, ezta? Badira zerbitzu batzuk beharrezkoak direna, pertsona bat zentzuz eta esanahi osoz bizi ahal izateko. Eta hau bada mendekotasuna finantzatzeko zerbitzu osagarri bat. Demagun pertsona batek prestazio bat jasotzen duela, mendekotasuna dela eta kasu honetan demagun koordainketa bat dagoela zerbitzu horrentzat, baina behar handiago baldin badu, laguntza pertsonal behar handiago izango balu, gehiagoko ordu horien koordainketarako portzentaia berberean ordaindu beharko luke eta proiektuak gainerako zatia ordainduko luke. Hau da, erabiltzen diren beste ordu gehigarri horiek ere proportzio berean ordaintzen ditu erabiltzaileak. Eta arriskudun etxen kasuan, koordainketa 50%an ezarrita dago, proiektuak 50% eta erabiltzaile beste 50%. Ariketa zerbitzuak ematen dituen entitateak laguntza tresnak ezartzen ez baditu, orduan doakoa izango balitzake erabiltzailearentzat. Esku hartzea planifikatzeko tresnak aipatu nahiko nituzke. Azkenik batzuk dagoeneko aipatu ditugu. Badaukagu laguntzen behin-behineko plana, bada nolabait larrialdiko plan bat, ezta? Hasierako balorazio bat egiten dugu, aztertzen dugu zein egoeratan dagoen pertsona eta plan honen helburua da laguntzea pertsona horri eguneroko oinarrizko jarduera horiek egiten. Beraz, pertsonak proiektuan sartzen denetik, hasierako unetik, aldaketa batzuk antzematen ditu, eta ikusten du bere bizi baldintzak hobetzen direla. Eta, hemendik aurrera, hasten gara pixka bat bizitza istorioa lantzen. Martak esaten zuena, ezta? Da tea hartzea ikusteko zer bultzatzen duen pertsona hori, ezta? Zer duen bizi arrazoi. Eta
Istorio hau ez da elkarrizketa formal horietan lozen, ez da inkesta zorrotz bat egiten. Bada, eguneroko elkartruke horretan eraikitzen den zerbait, pertsona horrekin gaude, eta kafe bat hartzen dugu berarekin, edo arekin hitz egiten dugu horrazten dugun bitartean, eta horrela pixkanaka, jakiten dugu zer izan den garrantzitsua pertsona honentzat bere bizitzan. Ez zaigu hainbeste interesatzen, zenbatan nahi arreba dituen, noiz ezkondu zen, baizik eta hori guztia zer izan den berarentzat. Nola eraiki da gure aurrean dugun pertsona hori. Eta hori ezagutzeari esker, pertsona horri lagundu ahal izango diogu. Eta horrela hitzartu ahal izango dugu laguntza sozialeko plana, osasun zaintzako plana, eta baita ere lagundu ahal izango diogu komunitateko jardueretan parte hartzen eta abarretan parte hartzen. Lehen aztu egin zait gauza bat aipatzea. Proiektu honek ez du eskabide bat, ez du formulario bat, hau proaktibitatearekin, eskubideen aitortzarekin lotuta dagoelako. Pertsonak ez du eskatu behar. Besterik gabe, idatzi behar du, esanez nik hau nahi dut. Eta hori da nolabait bat egite edo atxikitze dokumentua. Horri esker, sar gaitezke bere datu pertsonaloetara, eta horrela gu dagoeneko has gaitezke koordinazio lan horretan. Pertsona horren arreta koordinatu ahal izateko. Hasierako ondorio batzuk ditugu dagoeneko. Eta ikusten ari gara, proiektuan parte hartzen duten erabiltzaileen 90% arrisku handiko etxetatik datozela. 2, 3 eta 4 arrisku mailakoak direla, eta normalean ez direla hautagaiak egoitzetarako. Hau da, pertsona hauek badute ere mendekotasun maila handia, Bienan 2 eta 3 gradukoak dira, eta aurre ikus daiteke oso denbora laburrean egoitza baten beharra izango dutela, nahiz eta orain ez duten behar hau. Gehienak emakumeak dira, eta kasu kudeatzailea ezinbestekotzat jo dugu eredu honetan, batez beste 16 ordu eskaintzen zaizkio lehenengo arrisku mailako etxeetan eta 53 laugarren arrisku mailako etxeetan. Etxeen 20% inguruk behar izan dute egokitzapenen bat, kontuan izan dezagun landa ingurune batean gaudela, badaude hainbat solairu dituzten etxeak, edo hasieran armailak dituzten etxeak, komunak egokitu gabe dituztenak, beraz, egokitzapen lanak egin behar izan dira etxe askotan. Orainik aztertzen ari gara, azken ondorio hau, baina ikusten ari gara batez beste merkeagoa dela proiektu honetan parte hartzea, zentro batean, egoitza batean, arreta jasotzea baino. Hauek dira, orain arte, aztertzen ari garen ondorioak eta datuak, eta ez dakit orain denbora daukadan bideoa jartzeko 2 minutu dira, Berandu gabitza, ongiru ditzen bazaizu gero denbora soberan badugu, jarriko dugu galdera pare bat egin baitituzte, eta orain egin nahiko nizuke galdera bat, eta gero nahi baduzu, denbora ematen badigu bestea. Oso interesgarri izan da, barkatu aipatu diguzun guztia. Baina, esan duzunaren arabera, antza handia baitu ere Bartzelonako ereduarekin. Zure iritziz, hau hiri ingurune batean erreplikatu daiteke edo landa izaera hori du. Gu han hasi ginen, hori delako ingurune zaila. Eta hiri inguruneetan normalean zerbitzu gehiago daude, indargune gehiago daude, eta hori landa eremura eramatea oso zaila da. Gu egiten ari garena da kontrakoa. Zailtasun handiko ingurune batean jarri dugu martxan proiektu eta pentsatzen dut askoz ere errazagoa litzatekeela hori hiri ingurune batera eramatea. Eskerrik asko, Carmen, oso interesgarria da. Jarraian Álvaro García Soler dugu gurekin etxean bizi programaren berri emango digu.
Eusko Jaurlaritzak eta Matia Fundazioak batera garatu duten eredu bat da, eta honen arabera lagundu egiten diete etxean bizi nahi dutenei, baina arreta pertsonalizatua eta zerbitzuen ikuspegi integral batekin eskaintzen dute. Aurrera, Álvaro. A todas y a todos, gracias por invitarnos a compartir nuestra experiencia. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Etxean biziren esperientzaren berri emango dugu gaur. Aurkezpena jarriko dut. Sí, se ve bien, Álvaro. Ya está bien, ¿verdad? Muy bien, muchas gracias. Bueno, Etxean Bizi se plantea como un modelo de atención domiciliaria, es un proyecto que se desarrolla desde... Etxean Bizi, etxeko arreta eredu berri bat bezala proposatzen da, eta orain lehenengo fasea igaro ostean, garatzen ari gara, oraindik ere, Pasaian, zehazki, eta aurreko hizlariek azaldu duten bezala, eta aukera baliatu nahiko nuke zoriontzeko aurreko hizlariei. Aurreko hizlariek esan duten bezala, iruditzen zait baditugula elementu komun asko gure ekimenetan. Eta aberastasuna ikusten da hain zuzen ere arreta gune horretan. Ezta? Eta arreta gune horren arabera hainbat ekintza gara daitezke. Interesgarria iruditu zait, ere Josebak aipatu duen ebaluazio esparru hori. Horri esker ikusi dezakegulako zer nolako eragina duten proiektu hauek. Azken batean guztiek gainera pertsonen ongizatea bilatzen dute eta horregatik interesgarria iruditzen zait. Etxean Bizi programaren helburua da pertsonak haien etxean bizi ahal izatea. Eta lotuta dago Eusko Jaurlaritzak aurretik garatu dituen beste proiektu batzuekin eta baita ere Aldundiek garatu dituzten beste proiektu batzuekin. Azken batean bilatzen da eredu tradizional hori eraldatzea pertsona ardatz izango duen eredu berri bat eskaini ahal izateko. Esku hartze proiektu bat da, Etxean Bizi, eta ikerketari eta ezagutzaren sorrerari oso lotuta dago. Gaur egungo eredua birformulatu nahi da, eta horretarako metodologia bat du txertatuta. Comentamos que, como decía Dorothy en El Mago de Oz, Dorotik, Ozeko Gaztean esaten zuen bezala, ezin gara inon etxean bezain ongi egon. Baina posible da etxean bizitzea zaintzak behar dituzunean, iraupen luzeko zaintzak behar dituzunean? Pues el planteamiento que buscábamos era a través de la coordinación de... Guk, gure proiektuan erabaki genuen hainbat erakunderen elkarlanarekin lan egitea, parte hartu dute Gipuzkoako Foru Aldundiak, Elgoibar Errenteria eta Pasaiako udalek, Osakidetzak, Deustuko Unibertsitateak eta Matia Fundazioak, baina hau ez gain, beste eragile batzuek ere parte hartu dute. Koordinazioa proiektu honen muinean zegoelako. Bilatzen genuen sektore sozialaren eta osasungintzakoaren koordinazio bat, eta esan bezala eskuartze tradizional hori eraldatu nahi genuen. Eredu horren arabera pertsona dira, gizarte zerbitzuetara jo behar dutenak, eta askotan ez dituzte argi izaten haien beharrak, ez da? Gainera, ikusita era askotako profilak egon daitezkeela, planteamenduak batzuetan oso zehatzak izan daitezke, baina beste batzuetan lausoagoak direnez, ez dira hainbeste zehaztasunekin ikusten. Eredu tradizionalean, zerbitzu zorroa ez da malgua, eta behin hornidura hori egiten denean,
eta zuzkidura ezartzen denean, ez dago malgutasunik. Eta badaude ere askotan atzerapen handiak, eskabidea egiten denetik zerbitzua jasotzen den arte, eta horregatik pertsonak ez dituzte jasotzen, behar dituzten zaintzak, eta eredu tradizional honetan, uste dut horiek direla bereziki arreta behar duten alderdiak. Josebak hasieran aipatutako elementu batzuekin oso lotuta dago, zerbitzuen malgutasunarekin, aukera askearekin, zerbitzuen osagarritasun eta dibertsifikazioarekin, eta pertsonen beharrei arreta eskaintzarekin. Pertsonan benetan behar duen horri integraltasunez erantzunez, ez bakarrik osasungintzatik edo gizarte langintzatik. Eta kontuan izan da gainera askotan senideengan erortzen dela zaintza honen zama. Aliatu ezinbesteko bat izango balitz bezala. Eta honen barruan, gure helburua zen metodologia berritzaile batzuk garatu ahal izatea, horietan aurrera egin ahal izatea, ez baitzeuden oso ezarrita gure testu inguruan. Adibidez, ez zegoen oso garatuta kasu kudeatzailearen rola, edo etzen beharra adina indartzen pertsonen ahalduntzea, beraiek ere haien zaintza planean zer esan nahi izan zezaten, edo adibidez ere konpromiso komunitario bat bultzatzea, ingurune sozialak ere parte hartzezan, voluntario gisa, eta honekin ezagutza sortu ahal izatea beharrezkoak diren prozeduren inguruan. Personas que participan en este proyecto. Eta azken batean, proiektu honetan parte hartzen duten pertsonengan duen eragina. Elgoibar, Pasaia eta Errenterian garatzen da proiektu hau, eta 182 pertsonak izan ziren parte hartzaile, hor esleitu ziren kontrolerako edo esperimentu talde batean, baimena jaso zuten pertsonak dira, eta 65 urtetik gorako pertsonak dira, eta 2. mailako mendekotasun maila dutenak. Hau da, mendekotasun maila horrek instituzionalizazio arrisku bat dakar. Pertsona horiek zuten maila horrek. Tira, pertsona parte hartzaileak. Nagusiki, onuradunak izan ziren 83 urteko emakumeak, nagusiki perfil hori zuten, komorbibilitatea zuten, oso maiz erabiltzen zituzten osasungintza zerbitzuak, polimedikazioa zuten, bestalde, beren balorazioko aspektu batzuk ere tarteko ziren, nahiko positiboak, osasungintzaren alorrean, zerbitzu sanitarioen arreta egokia aipatzen zuten, zailtasunak egon ziren, zailtasunak zituzten etxe bizitzako irisgarritasunari dagokionez, eta gainera beti eskaera bat zegoen. Hau da, bizi proiektu osatzen duten alderdien inguruan. Hau da, gauzek zentzua duten gauza txikin gainean eskaerak zituzten, bizitza eta personen bizitzei zentzua ematen zieten gauzak eskatzen zituzten. Zaintzaileen aldetik. Pertsonen gogo betetzen maila altua zen, 89koa. Bestalde, ikusi dugu sobre gainkarga handi bat, pertsona hauen gain. Gainera, hor badago beste elementu bat zaildu egiten duena laguntza hori jaso ahal izatea. Eta beste zailtasun batzuk badira pertsonaren edo zaintzaile horren bizi proiektua baldintzapen jartzen dutenak. Tira, hor, esan dudan bezala, kontrol taldean metodologia bat ezarri genuen, hainbat fasetan, hor, oinarrizko liarro bat jarri genuen, eta hortik abiatuta esku hartzea gertatzen zen, eta talde esperimentalean egiten zen. Eta proiektuaren amaieran, ikusten genuen esku hartzea positiboa zela, orduan, talde kontrolean, talde kontroleko pertsona hori itxarron zerendara pasatzen zen,
garatu proiektuan zehar, garatutako laguntza mota hori jasotzen zedin. Tira, ikerkuntzarako planteamendua. Bueno, pertsonek adierazitako nahien arabera beharrak betetzen ziren. Eta horri esker, denbora gehiago etxean bizitzea lortzen genuen, instituzionalizazio maila bajoagoa, zerbitzuen behar bajoagoa, kaltetze edo narriadura funtzional bajoagoa, eta pertsonen ongizate azken batean. Tira, hemen zer aipatu dugu, ikerkuntzako planteamendua ari gara. Hori, hainbat lanabesen bitartez garatu genuen, informazioa jasotzeko lanabesen bitartez, adibidez, zaintzailea eta zaintza jasotzen dituen pertsonen inguruko datua jasotzeko. Eta hor, kasu kudeatzaileekin lan egin genuen informazio hori jasotzeko ere bai. Bestalde, hainbat aldagai jaso genituen, protokolo bat ere bai, behar bada zorrotzegia edo zehatzegia zena, eskalei eta informazio bilketari dagokionez, eta hemen, honek ere aukera eman zigun, ikusteko zer nolako garapena duen proiektu honek inpaktuari dagokionez. Parte hartzaileak, nagusiki, azken onuradunak nagusiki emakumeak izan ziren, eta udalerri desberdinetan hor ekarpen bat egon zen laginerako, parte hartzaile laginerako, hor persona gehiago etorri ziren Pasaia eta Errenterian eta Elgoibarre urren ez urren, horiek izan ziren urrenkerak, eta gero, adinak, 82-85 urte bitarteko pertsona ziren, batez beste, eta ez zegoen alde handirik talde batetik bestera. Ez zegoen alde edo desberdintasun adierazgarririk, zentzu horretan. Tira, pertsonei dagokienez, arreta jasotzen zuten pertsonak edo prestazioa jasotzen zuten familiarako eta eguneko zentrorako eta gutxiago bestelako zerbitzua jasotzen zituzten. Osagarri ziren beste zerbitzu batzuk ere jasotzen zituzten. Tira, gehien jasotzen zuten genuen balorazioa zen ona eta ertaina balorazioa, nagusiki, eta gero bazegoen hipertentsioa eta bestelako trastorno kronikoa zituzten pertsonak, hemen ditugu portzentaiak, irudietan, eta gero presentzia handia zuen narriadura kognitiboak planteamendua. Nola artikulatzen genuen? Eredu bat baliatu dugu, horri esker esku hartzea ikusi dugu, nolabait goitik ikusiko bagenu bezala, eta helburu nagusua da pertsona erdian egotean, bere toiztinguruan eta bere etxean bizi daia. Eta ingurune horretan, ongizatea izango du pertsona horrek, hori da gure planteamentua. Hor, aspektu batzuek huts egiten badute, kombinazio horretan, edo garapen desberdinak egoten baldin badira pertsonarengan narriadura gertatzen baldin bada, bere bilakaera baldin badu, bere gaixotasunengatik edo alderdi klinikoengatik, pertsonek hainbat bilakaera izan ditzakete. Adibidez, kasu konplexuetan bakardadea, isolamendua, planteamendu horretan sartzen da kasu kudeaketa. Hor, balorazio bat egiten da eta koordinatzen dira zerbitzu desberdinak. Esiak, arreta voluntarioa eta laguntza komunitarioa adibidez. Eta horrela ongizate egoera orokor bat lortzen da. Beste, estenatoki posible bat. Zein da? Adibidez, kasu bat ez bada konpontzen, adibidez ikusten badugu zaila baldin bada, eta ez da kasu konplexure iristen, baina arazoak sortu daitezke. Hau, nola konpontzen da, kasu kudeatzailearen bitartez, estenatoki desberdinak kudeatzen dira, eta zer planteatu dugu? Hau, aurrerantzean, ebaluatu, identifikatu, alizatea, hau da, estratifikazioari buruz aipatu dugun hori, ezta? Beste alderdi bat proiektu honetan. Zer bilatu nahi dugu? Hau da, edozein egoeratan gaudelarik ere. Pertsonek edo eragileek, hau da, nolabaiteko zaintza ematen duten pertsona horiek, edo arreta ematen dutenek, gaituta egon daitezela, ahalik eta hobekien eman ditzaten zaintzan lanak, eta horrela areagotu ahal izateko espazio hori, hau da, erosotasun,
eta zainketa integraleko espazio hori zabaldu ahal izatea. Planteamentua da esparru bat ezartzea. Helburua da interbentzio espezifiko bat egitea, eta ez hori bakarrik, baizik eta ikusi nahi dugu nola egin aurre honi, zailtasun jakin batzuetatik noski. Ia testuinguru guztietan koordinazioan eta integrazioan dauden zailtasunak kontuan hartuta, noski. Horra hainbat aspektu planteatu genituen, hau da, ere horretako behaketa eta analisia eskatzen duten aspektuak dira, iruditan ditugunak, hain zuzen ere integrazio hori, zerbitzu desberdinen integrazio hori egin ahal izateko. Ardatza, kasu kudeaketaren bitartez planteatu dugu, ados ginen, mintzate hasiera batean esaten genuen, hau honi ezin zaiola uko egin, esaten genuen hor oso garrantzitsua zela kasu kudeatzailearen rola, eta hori disiplina profesional desberdinetatik planteatu genezakela. Hor, apustu bat egin dugu proiektuan, eta da, oinarrizko langile sozialen aldeko apustu egitea, hain zuzen ere kasua kudeatu zezaten udal desberdinetan. Eta hoiek laguntza edo akonpainamendu teknikoaz gain, beste balorazio bat ere egiten zuten, protokolo desberdinen inguruan, eta horren bitartez, kasuaren kudeaketa egiten zuten, hainbat alorretan, eta bestalde bizi plan bateratu bat egiten zuten. Gero, monitorizazio bat behar zen, eta ikusteko zer nolako bilakaera zuten bizi ibilbide horretan zehar. Tira, metodologia, esan dugun bezala. Helburua zen, kasu kudeaketan akonpainamendu bat egitea, eta kudeatzaileetako batek berreskuratu ahal izatea nolabait esentzia hori, ez? Lehen aipatzen genuen hori, hau da, lan sozialaren oinarria, pertsonekin etengabeko kontaktua eduki, eta ez bakarrik eskaera administratiboak baizik eta eskaera sozial eta osasungintzakoak ere bideratzea. Eta hor, komunikaziorako espazioak antolatzea, eta bizi eta arreta planak elkarrekin osatzea. Eta azken batean, hauen helburu izango litzateke zaintzak eskaintzea, zaintza lanak eskaintzea, gaur egun beti zerbitzu eta zaintza hauek fragmentatuta aurkitzen ditugu, eta alde batetik duplikazioak daude, eta beste alde batetik pertsonak askotan galdu egiten dira, izan ere izugarrizko zailtasun administratiboak daude behar duten hori lortzeko, eta behar duten hori nahiko premiazko izaten da normalean. Tira, profesionalen abia puntua zein zen. Beren profila hau zen, gizarte langileak ziren, beren ikuspegitik koordinazio falta zegoen osasungintzako zerbitzuekin, eta hor, etzen kontuan hartzen parte hartzea, ingurune komunitarioaren parte hartzea, eta hor egon zitezken beste oinarriekin ez zegoen nolabaiteko koordinaziorik. Kontuan hartuta, lan merkatua, etzen kontuan hartzen zaintza komunitarioa eta zaintzailearen egoera. Tira, hor, beti zegoen atazetan oinarritutako kultura profesional bat, oso gainkarga handia eragiten zuena, eta gainera bazegoen nolabaiteko impotentzia bat ere edo ezintasun bat, personei, arreta personalizatua eskaini ezin bat, bai? Bestalde, ezagutza falta ere bazegoen, batasun edo integrazio falta, ekintza komunitario voluntarioarekin. Bestalde, zer nolako ingurunean, hor, hainbat eremutan planteatu dugu ingurunean, zaintzailearekiko laguntzan, koordinazio sozio-sanitarioan eta zerbitzuetan. Eta hor, hainbat ekintza koordinatu behar ziren, bi eremu guzti horien artean. Laguntza teknikoa formazioaren bitartez egin zen, ACP zerbitzuen bitartez, eta hor, kasu kudeaketaren metodologian trebakuntza eskaini zen, bestalde, arreta eta bizitza planak egiteko aholkularitza, eskaini zen talde kohesiorako tailer bat ere bai, hainbat tailer, bestalde,
komunikazio eta entzuterako trebakuntzak, eta lege alorreko hainbat alderdiren inguruko trebakuntza ere eman zen, bestalde teleasistentziako trebakuntza eskaini zen, eta bestalde beste trebakuntza bat ere landu zen benchmarking delakoaren inguruan. Hau da, hainbat ekimen egon daitezke, ongi dokumentatzen direnak, hain zuzen ere International Foundationen bitartez ongi dokumentatzen direnak, hau da, horiek nazioarteko kongresuak dira, eta horiei esker hor parte hartuta ikuspegi hori zabaldu daiteke gune dugun norabidean, ezta? Bestalde, kasu kudeaketatik zer planteatu zen, nola koordinatu edo indartu, eta dauden zerbitzuetako doikuntzak edo zerbitzu berriak sortzea ere bai. Hor, planteamendu kreatibo bat egin zen, irtenbideak bilatzeko beharra zegoen, gure erosotasun eremutik atera, eta behar bada beste gauza batzuk aztertzeko behar bat zegoen pertsonen beharrei erantzuterakoan, eta hor baziren hainbat planteamendu, besteak beste aipatzen zen dagoeneko dauden zerbitzuen edapena, edo behar bada sarbide azkarragoa bilatzea, eta bestalde dagoeneko ematen diren zerbitzuak aldatzea edo zerbitzu berriak eskaintzea ere aipatzen zen hor. Adibidez, laguntza psikologikoa eskaintzea etxean, beste programa batzuetan badago adibidez formakuntza bat horrelako zaintzak eskaintzeko familia artean, baina horiek taldeetan edo etxetik kanpo egiten dira, eta beraz hori etxean egiteko aukera. Bestalde pertsonentzako atxeden aldi bat etxean, proposatzen zen, hau da, zaintzen duten pertsonei atxeden emateko, egoitzan egin ordez, hori etxean egin ari izateko. Adibidez hor, narriadura kognitiboa dagoenean oso garrantzitsua da pertsona horientzat etxean hori edukitzea eta akonpainamendua edukitzea, zaintzaile horientzat garrantzitsua da. Bestalde, asistentzia pertsonala, eta beste hainbat eta hainbat ekintza arreta funtzionaletik kanpo. Adibidez, adierazgarriak izan daitezken ekintzak egiteko laguntza, bai? Bestalde, zaintzailearentzako laguntza. Hori hainbat modutara bultzatu genuen, laguntza psikologikoa pertsona horientzako adibidez. Hemen Gipuzkoan badaude protokoloak martxan, azken urteotan dagoeneko martxan daudenak, baina oraindik ere onuragarri izan daiteke beste programa batzuekin koordinatzea, helburu batzuk bateratzeko. Etxean atxeden ematea, laguntza psikologikoa eta bar. Bestalde, profesionalekin ere lan egin genuen, hau da, etxeko laguntzako profesionalekin. Eta hor, profil bat ezagutzen dugu dagoeneko, zein den, langileen profila zein den, etxeetan barruan lan egiten duten internen portzentaje altu bat dago, asko latinoamerikarrak dira, familia kontratutako pertsonak kasu askotan, eta laneko baldintza konplikatua dituzte, trebakuntza maila oso eskasa da, askotan, bajua da, eta batzutan harreman pertsonala dago kapazitazio teknikotik gaindi. Eta kasu honetan, pertsona horiekin lan egiterakoan, proposatu genuen haien beharrei erantzutea. Haiek adierazten zituzten beharrak, entzun eta horri erantzun bat ematea haien lana egin ahal izan zetazten, lan hori duina izan zedin eta zaintza horiek behar bezala garatzeko. Adibidez, komunikazio pautak edo ereduak, zentzua zuten jarduerak egiteko pautak eta bar. Taldeen bitartez garatu zituzten trebakuntza horiek, tailer batzuk egin zituzten, laneko tailerrak, eta hor beharrak identifikatzen zituzten, hezkuntza ekintzak egin, aholku eskaintzen zuten, eta bar. Eta hasiera batean, naiz eta beren laneko eremuan egonez, zabaldu egin zuten nolabait beren ezagutza eremu hori, beren trebakuntza edo gaitasuna zabaldu nahi izan zuten, zuzen ere beste disiplina batzuekin koordinazioa hobeto eraman ahal izateko. Tira, hor espazio batzuk sortu ziren koordinazio sozio-sanitariorako, hainbat ambulatorioren artean, farmaziak,
bestalde geriatriaren parte hartzeare bilatu zen, eta informazioa trukatzeko eta partekatzeko modu bat aurkitu nahi izan genuen, izan ere hori, beti sistema fragmentatuetan bereizita egon izan baita beti, eta hor, nor bere helburuak izan baititu beti. Álvaro, barkatu. Bai, denboraz kanpo zaude. Bai, ez, azkar jongo naiz. Eskerrik asko dena den, Lasai, ez dago arazorik. Tira, hor etxebizitzetan hainbat ekintza egin genituen, ikusten duzuen, hor informazioa eskaini genuen, ikusteko nola egokitu etxebizitza, hemen parte hartze komunitarioak ere egin genituen, ikusten duzue, hainbat korporazioaren bitartez, hainbat voluntarioaren bitartez, beste zerbitzu batzuen laguntzaz, eta hau da, buelta bat eman genion kontu honi. Adibidez, batzuetan erabiltzaileak hondartzara eraman genituen, erakusketa bat antolatu genuen, adibidez, pertsona batek egindako, margolari batek egindako lanekin, berak ez zuen inoiz aukerarik horrelako margolanetan parte hartzeko eta erakusketa egiteko, eta horrelako kontuak egin genituen. Eta azken batean komunitatean parte hartzeko aukera eman genien. Azken batean, bi ikerkuntza mota planteatu genituen koordinatuak, bata, kualitatiboa, hau da, barne, valorazioa eta subjetiboa ulertu izateko, langileena, erabiltzaileena eta familiena izuzen ere, eta bestalde, hor ikusten genuen gako batzu zaudela, adibidez, etxean sartuta, giltzapetuta egoteak kondena bat zen batzuentzat, eta hor arazo horiek antzematen genituen. Denbora falta ere bai, pertsona zaintzaileen denbora falta, zailtasunak baliabideak kudeatzeko. Eta gizarte langileek hasieran eszeptizismoa zuten, abia puntuan. Tira, planteamendu kuantitatiboa, zer komentatu dugu? Hor, hainbat, protokolo zeuden, pertsonen valorazioak, momentu desberdinetan egin zituztenak, eta horri esker, hainbat datu jaso genituen. Horietatik, importanteenak ziren, azken batean, egoitza batean sartzea, eta horren aurrean, egoitza batean zenbat pertsona egon ziren, eta kontrol taldean zenbat pertsonak hartzen zuten parte, eta hor ikusten zuten ikerketan parte hartzen zuten pertsonen erdiak edo ikerketa azkenean utzi egin zuen. Dena den, osasunaren evoluzioaren pertzepzioa hobetu egin zen, zertxo baita handiagoa zen bukaeran, gero kontrol taldean hobeto sentitzea lortu zuen pertsonen kopurua handitu egin zen, depresioa jaitsi egin zen pertsonengan, talde esperimentalean, talde kontrolean egon zenarekin alderatuta, eta zaintzaileari dagokionez. Hor, zaintzaileek zaintzari ordu gutxiago dedikatu ziotela hauteman zuten, oroar. Hor, gainkargan ere noski gutxitze bat egon zen, behera egin zuen gainkarga horrek, eta bestalde egoera animikoak gobera egin zuen oroar, talde esperimentalean, eta bestalde, eta zerbitzu sozialei dagokienez, aldagai hori estudioan sartu zen, kudeatzaileen valorazioagatik, hori identifikatzen baitzuten, eta esaten zuten pertsonek harreman hobea zutela zerbitzu sozialekin. Zergatik? Nik uste dut horren arrazoia oso neurri batean behintzat memoria kualitatiboan ondo jasota dagoela, izan ere ahalduntze gehiago zuten, etxean bisita jasotzen zituzten, hasieratik ongi ezagutzen zuten gizarte zerbitzuen informazioa, eta aldi berean kudeatzaileek adaptazio espezifikoa zuten pertsonen beharren gainean. Orain, kostuen analisia bukatzen ari gara, eta hor ikusten dugu kostuak areagotu egin daitezkela kostu sozialetan, baina asko murriztu daitezke
egoitzan egoteak dakarren kostuarekin alderatzen baldin badugu. Eta espero dugu azkar ikerketa hau bukatu ahal izango dugula laster eta aurkeztuko dugula. Bereziki efikaziako ikerketak etorkizunarekin web orrian dituzue eskuragarri. Eta amaitzeko, proiektua hemen amaitu zen, baina gaur egun badugu garapen bat, akonpainamendua egiten dugu, hor instrumentazio espezializatua dugu kasuak jarraitzeko, kasuak estratifikatzeko, behar desberdinen arabera, eta hurbilketa efiziente bat edukiteko, ez bakarrik hurbilketa efiziente bat. Bilatu nahi duguna da, pertsonen egoera hobetzea. Eta horrelako kasuetan dagoen konplexutasunari aurre egitea nolabait. Hor, afera ekonomikoak ere tarteko dira noski, ikusten dugu konplexutasuna ez dela beste zaintza egoera batzuetan bezain maiz gertatzen, kasu konplexuen adibidea, baina hala ere, beharrezkoa da, kontu horiek kontuan hartzea, eta talde motor batzuk garatzen ari gara gaur egun, zaintzaile formalak hor parte hartuko dute, eta partaidetza, hiritarra edo ere hor parte izango da. Horrek noski pandemiaren egoeragatik, horrek eragina izango du hor pandemiak, baina dena den, nahi duguna da zaintza behar duten pertsonak, hain zuzen ere, behar dituzten zaintzak eta zaintza integralak eta egokiak jasotzea. Espero dut ez nintzela gehiegi luzatuko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, gainera oso interesgarria izan da. Eta argitaratzen dituzutenean ikerketaren emaitzak, adi egongo gera denak. Orain segidan, Elena Redondok Gasteizko udaletik aurkeztuko digu etxez etxeko zerbitzuaren egin dituzten bermoldaketa prozesua, por qué se puso en marcha, qué objetivos perseguía. Hola. Zein helburu zituen proiektu honek? Nola zaudete orain? Ongi etorri la pantalla es tuya. Sí, Aurrera. Compartir la pantalla. Bai, pantalla partekatu nahi dut. Pero no accedo al... Primero tendrás que abrir el PowerPoint. Sí, en eso estoy intentando. No lo tienes abierto todavía. No, es que no accedo a él, donde no puedo abrir el... Si quieres la podemos compartir desde aquí. Ero duzu hemendik konpartituko dugu, Bai, listo, lortu dut. Bueno, ya no lo vemos, Elena. Ez dugu ikusten. Yo lo estoy viendo. Nik ikusten dut, Cuando le das, Elena, a compartir pantalla, te aparecerán varias... Pantaiak partekatzea aukeratzen duzunean hainbat leiho agertuko zaizkizu. Ongi aukeratu behar duzu, PowerPoint aurkezpena aukeratu behar duzu. Se está aquí. Pero no puedo acceder. Mientras tanto, pues Arantxa, puedes abrir si quieres el Sí, PowerPoint. ¿no lo veis? ¿No lo Ez veis? duzu ikusten, ez duzu ikusten? Bai, nik hemendik konpartituko dut nahi baldin baduzu. Nahi baduzu? Saiatu edo bestela nik hemendik konpartituko dut. Ya está. Ahora. Bai, orain bai. Orain bai. Bueno, ahora vemos el escritorio. Orain, bai, eskritorio ikusten dugu. Abre el PowerPoint. Correcto. Orain bai. Bai. Vale, pues buenos días. Tira, egunon. Nik zuekin partekatu nahi dut prozesu hau. Eraldaketa prozesu bat izan da, esan duzuen bezala. Etxeko laguntza zerbitzuaren eraldaketa prozesua izan da. Aurkezpena hau pixka desberdina izango da, oraingoekin alderatuta. Izan ere, nire helburua ez da esperientzia itxi baten ikuspegia ematea, baizik eta
orain, gure zerbitzuan egiten ari garen aldaketa bat da, orain ari gara egiten. Zertarako? Esperientzia, entzun ditugunak bezalako esperientzia batzuk eskaini alizatera iritsi alizateko. Hori da nahiko genukena. Dena den eskertzen dut, jardunaldi hauetan egon alizatea, izan ere, aurkezpen hau bukatu bezain pronto, azken irudietan moldaketa batzuk egingo ditut, oraintxe arte entzun dudan honekin, ideia batzuk eta xehetasun batzuk bururatu zaizkidalako. Zergatik aipatzen dugu eraldakuntza gure zerbitzuan, etxeko laguntzaren zerbitzuan, hemen udalean. Tira, egoera jakin bategatik egin dugu hori, eta behar bat hauteman dugulako. Gu 2022ko urtarrilaren batean hasi gara martxan. Udalak bere egin du hiri osoko etxeko laguntza zerbitzua. Hori baino lehenago, zerbitzu horren prestazioa gure hirian bi administrazioen artean banatuta zegoen. Alde batetik, mendekotasunaren etxeko laguntza zerbitzua zegokion foru aldundiari eta zaurgarritasunaren etxeko laguntza zerbitzua udaletik kudeatzen zen. Eta udalak eskaintzen zuen atsedenerako etxeko laguntza zerbitzua programa orokorraren barruan. Gero, 2016an, kartera dekretuare indarrean sartu zenean, hor udalaren gainean utzi zuten kudeaketa hori. Eta horregatik lanean hasi ginen kudeaketa hori udaletik oso osorik egin izateko. Tira, hori behar horri erantzun egin behar genion. Esan hori den bezala, beharretik sortu zaigu hobekuntza hau azken batean, eta hobetzeko aukera bat bihurtu zaigu. Azken batean behar batetik abiatu eta gure zerbitzua hobetu nahi izan dugu horri esker. Ez dago inolako zalantzarik, hasi dugun lan honek erroka batzuk ekarri dizkigu. Eta horiei aurre egiten jardun dugu. Lehen erronka izan zen kasu guztiak geure egin behar genituela, hau da, foru aldunditik udalera leku aldatu behar ziren kasu horiek guztiak geure gainean hartu behar genituen. 986 mendekotasun kasu, eta horrei gehitu behar zaizkie lehendik udalean existitzen ziren kasu guztiak, mendekotasuneko kasuak eta atseden eta zaurgarritasuneko kasu guztiak. Beraz, hemen agertzen diren zifrak dagoeneko gainditu ditugu, izan ere zerbitzu horiek eskaintzeaz gainera, pixkanaka, kasu berrien atentzioa ere egin behar izan dugu, eta 2700 kasu inguruan gaude gaur egun gutxi gora bera. Baina dena den, hor, hartatu beharreko poblazioa handitu zaigu noski, baina egoera mota eta arazo mota desberdinak sortu zaizkigu. Behar berriak sortu zaizkigu udalean hartatzen ez genituen behar motak. Hau da, mendekotasun egoerak, 2 eta 3 mendekotasun mailako egoerak, eta orain arte aipatu dugu eta etxeko laguntza zerbitzua horrela bideratu dugu pertsona nagusientzako laguntza zerbitzu bezala, baina badugu beste prestazio bat, beste profil batzuekin lotutako beharrekin, pertsona gazteagoak edo adibidez osasun mentaleko arazoa dituzten pertsonentzako. Eta guretzat dena oso berria izan da. Ondorioz, guk zerbitzua desberdin antolatu behar izan dugu, eta errealitate berri bat kudeatu behar izan dugu, baina guk errealitateren kudeaketa berri bat egitera iristea nahiko
genuke eta horretarako egokitza jotzen ditugun hobekuntzak egin nahiko genituzke. Denbora honetan guztian zehar lan egin dugu eta baita eztabaidatu ere, hain zuzen ere, realitate berri hau kudeatzeko eztabaidatu behar izan dugu alderdegi teknikoa, politikoa, aurrekontuarekin lotutakoa eta antolamenduarekin lotutakoa. Eta eztabaida hauek izan ditzakete helburu berberak, baina lehentasunak eta erritmoak desberdinak dira. Eta denbora honetan guztian zehar, erritmo desberdin horiekin lan egin behar izan dugu. Guk, eztabaida tekniko horretan argi dugu, helburua beti dela ahalik eta zerbitzurik onena eskaintzea, baina sartu beharko ditugu pixkanaka beste eztabaidetatik eratortzen diren emaitza horiek. Adibidez, antolamenduarekin lotutakoan, prestatu beharko da zerbitzua beharradinako baliabideak izan ditzan, eta horiek erabilgarri egon daitezen. Guk lanerako prozesu luzea egin dugu dagoeneko, izan ere hainbat urte daramatzagulako lanean, erritmo desberdinekin. 2016an abiarazi zen zorroen dekretua onetsi zenean, eta orduan jakin genuen eskumen hori udalak bere gain hartu behar zuela, eta hortik guk ezarri genuen jomuga horretaraino 2022ko urtarrilaren batera arte lan handiak jarri izan dugu. Zerbitzu osoa udalaren esku jarri arte. Eta lan egiteko hainbat planteamendu egin genituen. Hasiera batean pentsatu genuen agian modu mailakatu batean, argenezakela ardura, eta adibidez aukera bat zela kasu berriak zuzenean udalean sartzea. Iruditzen zitzaigun zela normalena eta pertsonen beharrentzat onena izango zela, baina etzen posible izan. Etzen posible izan prozesu sekuentzial hori martxan jartzea zerbitzua ematen zuten enpresak zirela eta horregatik jarri behar izan genuen data bat eskualdatze hori egiteko. Eta hortik sortu zen 2022ko urtarrilaren bataren data. Prospekzio bat egin behar izan genuen, ikusteko zer nolako beharrak, espero genitzaken, zer nolako itxorapen zauden, zer nolako erresistentzia zauden, eszenario berrian, eta baita ere zer aukera agertzen ziren eszenario berri honetan. Baita ere, noski, antolamenduaren inguruan pentsatu behar genuen, eta honena harira proposamenak egin ziren, pentsatu genuen, zer aukera genituen, eta pixkanaka noski beti zerbitzu ahalik eta honena eskaintzeko helburuarekin joan ginen lan hori egiten. Hori izan zen barne prozesu bat, eta erabaki genuen kanpoko begirada bat jaso nahi genuela, 2020an izan zen hori, eta SISari, Gizarte Informazio eta Ikerketa Zerbitzuari, eskatu genion kanpo begirada hori ekar zezan, aztertuz etxeko laguntza zerbitzua, eta aztertu zuten gure hiriko zerbitzua, eta Josebak hasieran esan duen bezala ere, aztertu egin zen zerbitzua bera, baina baita ere aztertu ziren Europako joerak, jardunbide egoki nagusiak, eta hortik joera horiek kontuan hartuta nolabaiteko gomendioak egin zizkiguten. Azterlan hori jaso genuenean, talde tekniko bat antolatu genuen, eztabaidarako, adituen panelarekin ere erkatu genuen, eta eztabaida tekniko horretatik ondorio batzuk atera ziren,
Eta gure helburua zen ikuspegi global batekin lan egitea eta hainbat eszenario proposatu ziren, hainbat eszenario sozioekonomikorekin eta proposamenak antolatu egin genituen horien arabera. Eta hor txertatuz joan ginen ere aurrekontu arloko eztabaidaren ondorioak, baita ere eztabaida politikoarenak, eta iritsi gara 2022ra eta badaukagu zerbitzu bat posible dena eta baldintza horietan eman daitekena. Baina gure helburua da lana hemen ez etetea. Etengabeko hobekuntza batekin lan egitea. Esan bezala, jaso genituen gomendio batzuk eta gomendio horien oinarria zen lehen Josebak aipatu dituen joera horiek eta jardunbide egoki horiek. Eta gure helburua ez zen plan bat jasotzea, baizik eta posibilitateen mapa bat izatea. Eta horrela guk birkonfiguratu eta birkokatu ahal izango genuen etxeko laguntza zerbitzua. Azterlanaren emaitza gisa eta azpimarratu nahiko nuke gustatu zaidala ere entzutea Martak azaldu diguna, Superirlena, eta azpimarratu nahiko nuke balioa erantsi nahi badiogu zerbitzuari, orduan inbertsioa handiagoa izan beharko dela. Aurrekontu handiagoa behar dugu. Eta beharrezkoa da ere langileak izatea aurrekontuaz gain. Azterlanaren ondorioak jaso genituenean, esan bezala, lantalde bat eratu genuen, departamentuko hainbat pertsonekin, hainbat zerbitzutakoak, hainbat arlotakoak sartu genituen, adinekoak, gizartekintzakoak, eta helburua zen, edo egin genion eskari izan zen, zerbitzuaren malgutzean, dibertsifikazioan, espezializazioan, hobekuntzan, eta aberaste horretan aurrera egitea. Hori adierazten zuelako Sisaren aldetik jaso genuen azterlanak. Eta gainera hori egokitu egin behartzela zaintzen estrategiaren esparru batean. Hori guztia kontuan hartuta, profesionalen lantalde horrek lan egin zuen eta hainbat proposamen jorratu zituen. Ideia jasa bat egon zen, eta ez ditut aipatuko hor atera ziren guztiak, baina hortik atera genituen ideia batzuk baliagarriak izaten ari direnak zerbitzu berria eratzeko. 3 bloketan antolatu genituen ideia guztiak eta antolatu genituen eredua berbideratzeko, baita ere estrategia hori esparru gisa izateko, eta baita ere beste batean zehaztu genituen zer nolako baldintza eta baliabide behar ziren. Lehenengo horretan, eredua birbideratze horretan, landu genuen norentzat eta zer eduki eta zer eginekin egiten zen birbiderapen hori. Josebak aipatu du pixka bat, ezta? Gure kasuan eztabaida bizia izan zen, batzuek tradizioan gertatu bezala, hartatzen genituelako aitortza jasotzen ez zituzen pertsonak, eta jasotzen ari ginen orain kasuak aitortza hori bazutenak, mendekotasunaren aitortza zutenak. Eta hor eztabaida izan genuen, ea non jarri behar genuen arretan, mendekotasuna zuten pertsona horietan, horiek behar handiagoak izaten baitituzte,
Eta gainera ere izaten dira zorro dekretuan jasota dauden pertsonak, baita ere sartu behar genuen atxeden zerbitzua, zaintzailei zerbitzu hori eman behar genien, horrela hobeto zain zitzaketelako mendekotasun egoeran zauden pertsona, baina baita ere mantendu egin nahi genuen prestazioa beharrezkoa zelako kasu batzuetan. Bazauden pertsonak ez zutenak inolako aitortzarik, mendekotasunari zagokienez, baina bazituzten egoera zaurgarriak, bai babesik ez zutelako, edo bai bestelako zailtasununea bizitzen ari zirelako. Eta horregatik behar izaten zuten zerbitzua, nahiz eta ez izan aitortza bat. Beraz, hori guztiei eman nahi genien zerbitzua. Iruditu zitzaigun, horrekin lotuta, beharren ebaluaketa hobetu beharrean geundela. Hau da, gai izan behar ginen, hobeto erabakitzen zeintzuk behar zuten laguntza, zeintzuk behar zuten zerbitzua, aitortzarik ez zutenean. Mendekotasun graduen aitortzarik ez zutenean. Eta horregatik, guretzat beharrezkoa zen horrela ez ginelako diagnostiko horren mende egongo, eta ez genuelako soilik kontuan izango mendekotasuna bera. Beste aldagai batzuk ere kontuan hartuko genituelako laguntza hori eskaini ahal izateko. Eta zerbitzuak beste behar bat ere bazuen, eta hori azterlanean bazegoen ere, baina bagenekien ere aurretik. Eta zen zerbitzuak intentsitatea handiago bat behar zuela. Egoera batzuetan iruditzen zaigulako ez dela nahikoa. Lehenengo eta bigarren graduetan, eta baita ere bestelako profil batzuetan, adibidez narriadura kognitiboa duten pertsonen kasuan, edo bakarrik bizi diren pertsonen kasuan. Ezarri behar dugu ere zeintzuk diren zerbitzuaren oinarrizko eginkizunak. Tradizioz, egoera zaurgarrian dauden pertsonek jasotzen duten prestazioetako bat da etxeko arreta. Barkatu, hementxenago berriro 5 minutu, bai? Ea, saiatuko naiz. Azkarrago azaltzen. Ongi. Arreta pertsonalean jarri beharko genuke arreta laguntza pertsonal horretan. Eta etxeko izan beharko litzateke laguntza pertsonal hori emateko elementu osagarri bat. Eta beste esperientzietan ere jasota agertu dira beste osaio batzuk. Adibidez, garrantzitsua dela koordinazio bat sektore sozio-sanitarioarekin behar horiei erantzuteko. Eta baita ere, guretzat garrantzitsua izan da galdetzea ea gure zerbitzutik eman diezaiokegun erantzuna etxean sartzeko nahi hori. Eta ikusi dugu baietz, baina horretarako beharrezkoa da zerbitzuak edo prestazioak beste eremu edo baliabide batzuetakoekin osatzea. Gure kasuan, etxeko laguntza zerbitzua etxeko arreta zerbitzuaren barruan dago eta baditu beste baliabide batzuk. Etxeko otorduen zerbitzua edo eskuhartze sozioedukatiboko zerbitzua. Beste profil batzuetara bideratuta egon arren, honentzat ere lagungarri edo osagarri izan daitekeena. Eta beste alternatibak bilatu behar ditugu. Gertuko zerbitzu horietan prebentzio eginkizuna orain arte etxeko arretak eskaintzen zuelako, baina bestelako
herritarrengana jotzen badugu, orduan beharko dugu beste irudi bat, eta agian hor, adibidez, prebentzioan lagun dezake Aktibatu Barrio programa bezalako ekimen batek. Garrantzitsua da beraz hori argitzea zer nolako zerbitzuak eskain daitezkeen beste zerbitzu batzuetatik, eta nola uztartu horiek etxeko laguntza zerbitzuarekin. Etxeko laguntza zerbitzuarekin oso lotuta dago ere pertsona zaintzaileei laguntzeko programa. Baditu ere beste zerbitzu batzuk, udaletik eta aldunditik eskaintzen direnak, eta osagarri gisa funtziona dezaketenak. Zaintza sorta horretan. Eta erabaki behar dugu zer nolako zerbitzua izango dut eta nola artikulatu daiteken. Hau da, kudeaketa eredua hitz egin behar dugu. Eta nire ustez hau izan da eztabaidarik biziena udalean. Prestación centralizada. Tradicionalmente... Eztabaida izan da batez ere prestazioa zentralizatua edo deszentralizatua izan behar denaren inguruan. El servicio de ayuda a domicilio se presta... Oinarriko zerbitzua modu zentralizatuan egiten da, etxekoa deszentralizatuan. Eta baloratzen ari ginen prestazio zentralizatu hori abantailak ekar ditzakeelako aldundiaren kasuak hartzeko unean, eta horrekin batera dator ere arreta espezializatuaren edo generalistaren arteko eztabaida hori. Oinarriko zerbitzuetatik generalista da erabiltzen den ikuspegia, eta iruditzen zaigu beharrezkoa dela ematen den arreta, mendekotasun egoerez ari garenean, nolabaiteko arreta espezializatukoa izatea, ein batean behintzat. Arreta generalistarekin, arreta prozesuak ez direlako arreta espezializatukoak, eta kasu honetan gehiago lagunduko luke espezializatua, baina argi dago, gizarte langilaren irudia indartu egin behar dela, kasu kudeatzailearena, ez dut gehiago sakonduko horretan, uste dudalako oso ongi azaldu duela Alvarok. Beraz, eztabaida horiek izan ditugu, goazen ikustera gaur egungo egoera, zertara iritsi gara? Une honetan, 2022ko urtarrilaren batetik, hasi gara zerbitzu berria eskaintzen eta kudeaketa osagarri bat egitea erabaki dugu. Hemen ikus dezakezue oinarriko zerbitzuen banaketa, eremuka, Gasteizen, eta badaukagu bulego zentral bat. Kudeaketa misto bat egiten ari gara, eta erabaki dugu bulego bat antolatzea mendekotasun kasuei harrera emateko, eta zaurgarritasun, hauskortasun, egoretarako etxeko laguntza zerbitzua oinarriko zerbitzuetan mantentzea erabaki dugu. Bulego berri horretan, baditugu psikologoak, gizarte langileak, administrazio unitatea, koordinatzailea, eta horrela berariaz eta modu espezializatuan eskain diezaiekete harreta mendekotasun kasuei. Eta gure helburua da ere prestazio espezializatuagoa egin ahal izatea denborak aurrera egin ahala. Bulego nagusi honi esker, prozesu administratiboak ere zentralizatuta egon daitezke, eta horrela deskargatu egin daiteke zerbitzu hori edo lan hori oinarriko zerbitzuetatik. Etxeko laguntza zerbitzua enpresa batzuen kontratuarekin egiten da, eta aurretik enpresa bakarrak ematen zuen zerbitzua hiri osoan, eta hiria 4 eremutan banatu dugu,
eta enpresa bat arduratzen da eremu bakoitzeko zerbitzuez. Horrela, ahalegindu nahi dugu zerbitzua eremuarengandik gertuago egon dadin. Noski ez da superirleen eredua, baina gustatuko litzaiguke pixka bat lurraldetze horretarantz aurrera pausak ematea. Eta arretaren kalitatea hobetzeko bestelako profilak ireki ditugu zerbitzuaren prestazioaren baitan. Familietako langilez gain, horiek etxean ematen dute zerbitzua, sartu dugu ere gizarte lanaren profila. Beharrezkoa den kasuetan jarraipen zereginetan laguntzeko, eta horrela udaleko gizarte langileak errazago egin ahal izango du bere kudeaketa hori. Une honetan horrela gaude, eta zeintzuk dira gaur egun ditugun erronkak, eta honekin amaituko dut. Aurretik aurkeztu dituzten esperientziak entzun eta gero, erronka berriak sartuko ditut. Baina tira, hauek dira, orain arte nituenak, batetik, inpaktuari bizirik irautea, mendekotasun kasuak bulego nagusian hartatzea eta antolatzea, ebaluazio aldi bat ezartzea, ikusteko ea mantendu behar ditugun abiazitako irtenbide berriak edo ea bestelako alternatibak beharko ditugun. Esan dezakegu proba aldi bat ireki dugula eta horrela hobetu ahal izango dugula gure zerbitzua. Saiatu gara, intentsitatea hobetzen, azterlan ekonomiko bat egin genuen, baita ere beharrena, mendekotasuna zaragoko kasua barne hartuz, eta baita ere non handitu zen intentsitatea, ez da posible izan, aurrekontua zela eta, baina hori jorratzen jarraitu nahi dugu. Eta baita ere, landu nahi genuen arreta espezializatuagoa eskaintzea, kasu kudeatzaile lana egingo duen gizarte langilearen irudia txertatuz zaurgarritasun handiena duten kasuetan. Aukera askea ere hortxe dugu, Josebak aipatu du, eta hori landu egin beharko dugu ere, eta aukera aske horren barruan, legoke ere etxeko arretaren aurreko alternatibak ezartzea, adibidez prestazio ekonomikoekin, txeke moduko formulekin, eta gustatuko litzaiguke ere zaintzen estrategia artikulatzen jarraitzea. Tresnak hobetu behar ditugu, zaurgarritasuna baloratzeko, beharrak estratifikatzeko, zerbitzua hobetu ahal izateko. Eta, aipatu diren elementuen artean ere, oinarrezkotak jo dugu zerbitzuaren kalitatea ebaluatzeko eredu bat sortu ahal izatea. Iruditzen zaigu ebaluazioa ezinbestekoa dela. Batez ere kontuan izan da ere beste enpresa batzuekin batera eskaintzen dugula zerbitzua. Eskerrik asko, eta barkatu azkar amaitu behar izan dudalako. Sí, mil esker, Elena, ya siento que te ha tocado bailar con la más fea la última en este tipo. Eskerrik asko, Elena, sentitzen dut. Tokatu zaizu itxusienarekin dantza egitea. Badakizu, horrelakoetan azkena izaten zarenean parte hartzen, tira, azkarra ibili bat zara. Oso interesgarria izan da, dena den. Eta ongi baderitzozue, galderekin hasiko gara, eta Elena, zuk esandakoarekin lotuta, erabiltzaile batek esan du. Egunero, aurkitzen ditugu, plan zehatzik ez duten erabiltzaileak. Nola egituratzen duzue kasu kudeaketa hainbat behar sozial eta sanitario dituztenean.
Bai, hori oraindik ere landu egin beharreko zerbait da, lantzen jarraitu behar dugu. Badago koordinazio bat, badago koordinazio maila bat, baina askotan profesionalen artean gertatzen da. Gizarte langintzakoak eta osasungintzakoak elkarlana egiten dute. Guk badaukagu koordinaziorako protokolo bat, udalean, badela nolabiteko testu ingurua edo esparrua, eta baditugu ere sare batzuk ezarrita. Esan dezakegu hori dela sistema dezentralizatuaren abantailetako bat. Eta horri esker, kasua hartatzen duten profesionalek harreman estua dute inguruko osasun zentroekin. Beraz, horri esker, koordinazioa errazagoa da. Baina, kontuan izan da zer behar ditugun eta zer behar iritsiko zaizkigun, beharrezkoa da sorta integratuak izatea, hau da, koordinazio honetaz harago joatea. Eta horrela, lortuko genuke arreta soziosanitarioa modu integratu batean ematea. Gaztela eta Leondik aipatu dutena oso interesgarria iruditzen zait, oso interesgarria izango litzateke hirietara ekarriko bagenu. Eskerrik asko, Elena. Beste galdera bat dugu, bai Carmenentzat eta bai Albororentzat. Etxean laguntza emateaz hitz egiten duzuenean, zaintzen sorta horretan, integrazio horretan, zer zeregin izango luke etxeko laguntza zerbitzuak? Zein puntutaraino da ezinbestekoa bere eginkizuna eredu horretan? Si empiezo yo. Bueno, yo como he explicado en mi intervención, nosotros Ni hasiko naiz. Azaldu dudan bezala, guk hasieran, lanean hasi ginenean, hartatzen genituen pertsonak ez zuten zerbitzu hori jasotzen, bazaukaten prestazioren bat eta senideen zaintza jasotzen zuten, baina proiektuaren zorroaren baitan ez dago berez sartuta zerbitzua. Guk egiten duguna dela osa moduan lan egin mendekotasun egoera horietan. Eta pertsona batek jasotzen modu aldez aurretik etxeko laguntza hori mantendu egingo da. Baina proiektuak berez ez du eskaintzen etxeko laguntza hori. Hori dagoeneko beste erakundeek eskaintzen dutelako. Bestela ere badauden prestazio horiek eta bar egon badaudelako. Guk egiten duguna da arreta pertsonal hori eskaini. Eta gertatzen dena da, pertsona batek etxeko laguntza zerbitzua duenean eta gure proiektuan parte hartzen duenean, hor lan bat egin behar dugula elkarrekin, baina guk osagarri bezala lan egiten dugu. Ongi, honekin lotuta, egia esan ez daukat oso argi. Iruditzen zait, gure kasuan, adibidez, ez dagoela oso ongi finkatuta etxeko laguntza zerbitzua. Etxeko arreta integrala izan beharko litzateke, baina ez soilik etxeko laguntza zerbitzuari dagokionez. Berdin dio, etxeko arreta edo arreta pertsonal esaten badiogu edo voluntario lana esaten badiogu, iruditzen zait pertsonaren beharrei erantzun behar diela. Eta koordinazioa guk proposatzen genuen kasuaren kudeaketaren abia puntutik, hor gizarte langileak koordinatzen ditu eragile guztiak. Eta bera koordinatzen ditu pertsona horrek behar dituen zaintzak arlo guztietakoak. Eta kasu honetan, etxeko arreta pertsonaren ezaugarrien araberakoa izango da. Ikusi beharko da ea funtzionala diren, ea bakardade egoeran dagoen, ea osasun zaintza zehatzago eta zabalago bat beharko duen, baina oro har kasu kudeatzailea arduratuko da koordinazio horretaz. Bera koordinatuko ditu osasungintzakoak diren zerbitzuak eta beste izaera duten zerbitzuak. Beraz, iruditzen zait oso zaila dela orokortasun batean hitz egitea, irudi hori, figura hori sare zabalago batean txertatuta dagoelako. Eta
ez dutelako bakarrik parte hartzen etxeko harretan diharduten eragileak, baizik eta sareko eragile guztiek. Beraz, horri buruz, iruditzen zait bai lagunduko lukeela prestakuntza handiago bat izatea, batez ere zaintza lan teknikoagoetan, eta indartzeko ere eguneroko jarduera horiek, baina baita ere indartu dezaketena pertsona hori etxetik ateratzea eta bisitak egin ahal izatea eta ingurunean esku hartzea handiago bat. Eta parte hartzen dutenak haiekin, baina taldean dago zuzeneko laguntza eskaintzen duten horiekin osatuta. Etxez etxeko laguntza zerbitzukoak, familiako betiko langileak dira. Lehenengo pilotuetan noski oso jende implikatuarekin kontatu nahi izan dugu, izan ere eraikuntza prozesuan ginen eta implikazio hori behar genuen noski, baina mendik aurrera betiko langile horiek izango dira, etxeko laguntza zerbitzuko langileak, trebakuntza bai eskaintzen zaie, eta Albarok aipatu dituen gauza batzuk, hau da, adibidez, komunikaziorako gaitasunak, TIC edo IKT gaitasunak, eta lagundu egiten zaie rol berri hori garatu ahal izan dezaten. Batez ere autogestionatu egiten dutelako eta erabakiak hartzen dituztelako, eta erabiltzaileekin eta taldearekin duten komunikazioa asko handiagoa delako, eta harritu egin ninduen, adierazten baitute, langile hauek gehien kostatzen zaiena da, hain zuzen ere, bata besteari entzutea. Hori da gehien kostatzen zaiena, eta eztabaide batean, eraiki ahal izatea elkarrekin adibidez, edo erabaki ahal izatea, nola lagunduko duten adibidez kasu batean. Ez dakit, oso zehatza da profila, familia langileak dira. Eta arreta soziosanitarioari buruz gauza bat aipatu nahi dut, izan ere, hau erronka izugarria da denontzat. Ni bat nator zuekin, Bartzelonako kasuan koordinazioa kasuz kasu egiten dugu. Gure gizarte langileak arreta primarioko langilearekin batera lan egiten du. Hor, auzoan buru osasuneko mahai batzuk ditugu. Hor, osasun mentalarekin kontu zibili behar dugu, COVID-aren ondoren, hor, adi ibili beharko dugu. Hor, eremu espezifikoago bat dugu. Eta baditugu proiektu puntual batzuk. Hor, iktus kodea deritzugu proiektu bati. Kasuistika jakin batzuk koordinatu nahi ditugu. Superirlen esparruan zer egin dugu. Lurralde maila horretan bertan zer egin nahi dugu. Hor, osasun laguntzako zerbitzu zuzenak eta zerbitzu soziosanitarioak uztartu nahi ditugu. Hor, Bilapiztina auzoan lanean hasi gara eta hor, bazegoen kudeatzaile bat, arreta soziosanitarioan interesa zuena. Beraz, hor, medikuntzako taldea, hau da, erizainak eta kabezerako medikuek, trebakuntzak eskaintzen dizkiote familiako langileei, gaixotasun kronikoen inguruan, hau da, 7-10 saio inguru eskaintzen dizkiete, gaixotasun kronikoei buruz, saio motzak dira, baina garrantzitsuena da, saio horiek bukatzean, hor, kasu bereziei buruz hitz egiten hasiko gara. Hau da, pazienteak, lehen arretako pazienteak direnak, eta etxez etxeko laguntza zerbitzuko erabiltzaile direnak. Eta hor, medikuak langilei laguntza eskaintzen diete, eta aholku ematen diete, esanez nola tratatu, adibidez dementzia duten pazienteak. Baina gero, beste interpelazio bat gertatzen da. Hau da, jendeak esaten dio medikuari, baina zergatik ez dio zumuten botika gehiago, emakume honi hau gertatzen zaionean, hau eta egiten du, eta hor, noski, doktoreak esplikatu dezaket, testu ingurua, gaixotasun kroniko hau da, baina hau dauka, baina beste hau ere bai, eta horrela eduki behar dugu, hau gertatzen bada deitu idazu, eta bar. Orduan, komunikazio zuzena dago, eta superirletako langileak etxean daudenean deitu egin dezakete,
osasun arretako zerbitzuetara. Zalantzak argitzeko eta alertak martxan jartzeko. Hor, jende nagusia dugunean, gaixotasun kronikoekin deskonpensazioak daude. Beraz, zertan lagundu dezakegu osasun zerbitzutik? Lehen zeinuak agertzen direnean, guk lagundu egin dezakegu. Gu etxeetan gaude eta lehen zeinuak, lehen deskonpensazioak ikusten ditugunean, hor dagoeneko une horretan osasun zerbitzua alertatu dezakegu. Muga bat dugu, noski, muga handi bat, noski gure zerbitzutik ezin dugu osasungintzako funtzio hori geure gain hartu, noski. Esparru horrek izugarri mugatzen gaitu. Baina gure egin beharra da koordinatzea geure lana lehen arretarekin, osasungintzako arretarekin. Izan ere, pertsonek ikusten dutenean beren familia langileak enfermerarekin lan egiten duena, eta medikuarekin batera lan egiten duela, familiek izugarri eskertzen dute. Asko hobeto zainduta sentitzen dira. Badakite osasungintzako baliabide bat berehala aktibatzen dugula, eta pertsona nagusiak noski askotan gaixo kronikoak izaten dira. Bestalde, osasungintzako datuekin gureak gurutzatzen saiatzen ari gara, ikusteko zer nolako gaixotasun kronikoak gertatzen diren maizen, bai? Ikusteko beste pilotoren batero martxan jarri behar ote dugun kolektibo jakin batzuetarako. Oso ongi lanean jardun dugu haiekin, gero COVID-a iritsi zen, eta planifikazio guztia goiti bera erori zaizkigu. Baina tira, berriz ere hasiko gara. Oso ongi, Marta, eskerrik asko azalpenarengatik. Azken galdera, Carmenentzat. Lehen aipatu duzu zerbitzuaren edapena edo. Iruditu zait, orain arte behintzat, esan duzu 7 zonalde dituzuela. Parte hartzaile batek galdetzen digu. Zein zonalde zehazki dira, zuen programa ezarri duzuen horiek? Avilan hasi ginen, Febreroseko inguruan, gero edatu gara, ordena joango naiz, alfabetikoki, Burgosen, la Sierra de la Demanda inguruan gaude, Palentzian, El Cerraton, Burgos eta Palentzia dira lehen aipatu dizuedan bi horiek, orain despegatze edo edatze fasean gaude, Salamankan 2 lekutan gaude, la Sierra de Béjar, eta Vitigudino eta Cabeza de Horno inguruetan. Valladoliden, Tierra de Camposen eta Zamoran 2 lekutan horrere. Toro eta Benavente eta Abando eta Lanista y Sayago. Eskerrik asko, Carmen. Carmen, lehen aipatu duzun bideoa, pasatuko diguzu mesedez esteka eta guk jarriko dugu? Edo ez dago? Bai, bidaliko dizuet, uste dut juntako webean badugula, bestela bidaliko dizuet. Eta horrela edatuko dugu, zabalduko dugu gainerako materialarekin batera. Ados? Osongi, eskerrik asko denoi zuen parte hartzeagatik. Hau, jardunaldi hau itxiko dugu orain. Marian Olabarrieta izango dugu hemen, Eusko Jaurlaritzako gizarte zerbitzuen zuzendaria da. Hementxe dugu zain. Egunon, Marian, ongi etorri. Mila esker berdituz topaketa interesgarri hau jarraitu dezuen guztioi. Como se ha señalado en diferentes momentos a lo largo de toda la jornada. Lehen aipatu dugun bezala, etxeko laguntza zerbitzuak eta etxeko asistentzia zerbitzuak hamarkadetan zehar izan dira beharrak zituzten pertsonei erakundeetatik eskaini zaien laguntza nagusua. 2019an 16.000 lagun ziren etxeko laguntza zerbitzuak hartatu zituena, hau da, lurraldeko 1000 pertsonatik 8 arreta zerbitzu hori jasotzen du. 2009-2014 bitartean murriztu egin zen, zerbitzua orduz geroztik nahiko egonkor egon da. Atentzioaren intensitateak oso maila altuak hartzen ditu Euskadin, beste leku batzuetakoarekin alderatuta askoz gehiago. Azken urteotan dena den, eskabidea izugarri hazi da, eta gainera espero dugu are gehiago hasiko dela
biztanlegoaren zahartze prozesuagatik eta jendeak ahalik eta denbora gehienen etxean bizitzeko asmoa duela ikusten dugulako eta gainera arreta sare informala ahuldu egiten delako egunez egun. Gainera, zerbitzu gehiago sartzen dira katalogoetan eta finantzaketa arazo larriak ere baditugu. Errealitate berri honek erakusten digu beharrezkoa dela gure zerbitzuak hobetzea eta jendea trebatzea, izan ere hori eskatzen digute pertsona nagusiek eta haiei zaintzen ari direnek. Hori, gaur esan duzuen bezala, horrek eskatzen du erronka berria planteatzea. Eta horri erantzuna emateko gutxienez ezagutu behar ditugu inguruko esperientziak, gure gertuko ingurukoak eta urrutigarago dauden lekuetakoak, ikasteko zer nolako erreformak egiten ari diren inguruetan eta zein emaitza lortu dituzten. Gaur ezagutu ditugu hainbat esperientzia, horietako batzuek gainera Eusko Jaurlaritzaren laguntza izan dute. Eta horrek erakusten digu zer nolako orientazioak izan beharko lituzketen aurrerantzean gure etxeko laguntza zerbitzuak. Esaten digute zerbitzua malgutu beharra dagoela, hartara sarbidea malguago eta azkarragoa izan dadin eta pertsona bakoitzaren beharretara egokitu ahal izateko, bestalde etxekerako biziten aukerak areagotu behar direla, diversifikatu egin behar direla, pertsona bakoitzak behar desberdinen arabera noski, eta jakin zerbitzua eta gaueko laguntza zerbitzua ere areagotu behar ditugula edo gehitu behar ditugula. Bestalde, etxean bizi programako lerroak ezagutu ditugu, eta hori balio erantsi bat da, programa hori zaintza informalak eman ezin duen zaintza modu bat eskaintzen duelako, eta benetan laguntza hori behar duten pertsonei onura bat eskaintzen die. Erronkei aurre egiteko berritu egin behar dugu, innovazioa behar dugu eta gure inguruko esperientzatik ikasi egin behar dugu. Berrikuntza behar dugu, baina ezagutzak partekatzea eta ikasketa kolaboratiboa ere behar-beharrezko izango zaizkigu. Horregatik berrituz programa behar-beharrezko iruditzen zaigu eta gaurkoa bezalako jardunaldiak oso interesgarriak eta beharrezkoak iruditzen zaizkigu. Guk gonbidatzen zaituztegu gure komunitateko parte izatera eta zuen ezagutza gurekin partekatzera horri esker guk gure zerbitzua hobetzen jarraitu ahal izan dezagun. Hori da, Eusko Jaurlaritzaren helburua eta gaurko jardunaldia ikusita gainera, espero dugu zuekin denokin gure emaitzak partekatu ahal izango ditugula aurrerantzean. Eta nola ez, guk diseinatu dugun, Eusko Jaurlaritzatik diseinatu dugun eskaintza, gaur goizean gainera aurkeztu da, jendaurrean, eta hori zuekin ere partekatu nahiko genuke. Eskerrik asko denoi, zuen parte hartzeagatik, eskerrik asko nola ez aurkezpenak egin dituzuen hoi, eta zizetik egin duzuen lan izugarri horregatik. Seguru nago, urrengoa ere gaurkoa bezain interesgarria izango dela. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Marian. Bueno, Marian ya ha hecho el cierre, daros de verdad. Tira, Marianek itxiera egin digu dagoeneko, niri eskerrak ematea bakarrik gelditzen zait, hizlari guztiei eskerrik asko hemendik, asko ikasi dugu, eta entzun gaituzuen denoi ere gogorarazten dizuegu, hitzaldiak editatuko ditugula eta gero eskuragarri jarriko ditugula Sisen kanalean. Marianek esaten zigun bezala, animatzen zaituztegu parte hartzera, sare sozialen bitartez, boletinaren bitartez, espero dugu horrela, sare aktibo bat eraiki ahal izango dugula, elkarrekin ikasi ahal izateko eta gure zerbitzuak elkarrekin aurrera bultzatu ahal izango ditugula. Agur bat. Agur. Eskerrik asko, hasta la próxima. Gracias. Gracias, hasta la próxima. Adiós. Agur. Agur.